Batzaldeon guztioi eta gaurko osoko bilkurari hasiera emango diogu. Lehenengo puntuan, 2022ko ekainaren 14ko bilkurari dagokion akta laburra irakurri eta onartzea. Akta gainean ez baldin badago esera partekorik, onartutzat ematen dugu. Bigarren puntuan, 2022 urteko ordenantza fiskalen bigarren aldaketa ontzat emateko proposamena. Barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, behin-behineko onartzea 2022ko ekitaldirako ordenantza fiskalen bigarren aldaketa. Zeinaren ezaugarri orokorrak honako hauek diren. Zerbitzuak eman eta jarduerak egitearen tasak, hautaketa prozesuetan parte hartzeko tasa. Bi, Uztailaren 5ko 1189 foru arauk 16. artikuluan ezarritakoaren arabera, jendaurrean erakusten da ordenantza fiskala aldatzeko espedientea. Interesdunek egokirizten dituzten erreklamazioak aurkeztu ditzaten idazkaritzako bulegoan, 30 egun balioduneko epean, iragarki hau Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzen den egunetik aurrera. 3. Erreklamaziorik aurkeztu ezean behin-behineko erabakiaren kontra, erabakia hau hartuko da behin betiko onartutzat. Puntuaren gainean badago komentariorik edo, ez baldin badau, onartutzat ematen dugu. 3. puntuan, 2022 urteko aurrekontuaren kredituak aldatzeko espedientea ontzat emateko proposamena. Kreditu gehigarrien bideaz, kredituak aldatzeko espedientea izapidetzen ari da udala. Proposatzen den aldaketa laburbilduz honako hau da. San Juan bataiatzailea parroiari diru laguntza ematea San Isidro Elizaren teiatua konpontzeko. 34.000 euro. Eta Arizmendiarretaren lagunak elkarteari diru laguntza ematea Asia musikalarentzat 10.000 euro. Barne antolaketaren batzordeak honako proposatzen du. Bat, onartzea, aurrekontuko kredituak aldatzeko espedientea, kreditu gehigarriak modalitatekoa, 34.000 eurokoa. Bi, espedientea jendaurrean jartzea 15 egun balioduneko epean, interesdunek aztertu eta egoki iritzitako reklamazioak aurkezteko. 3. Jendaurreko epean ez bada aurkezten inolako reklamaziorik, hasierako akordioa behin betiko onartutzat joko da. Puntu honetan, badago interbentziorik? Bai, Eba? Bai, guk ez gaude ados proposamen batzuekin, adibidez Elizari laguntza zuzena ematea, eta bestetik Arizmendiarrietaren musikalaren aurkaz daukagu ezer, baina udaletxera proiektu asko aurrera ateratzeko laguntza eskaera interesgarriak heltzen dira, eta gure ustez ez dago berdintasun irizpide argirik. Beste interbentziorik? Maider? Bai, atzalde ondanoi. Bai, guk apur bat ebak esan dauen hildotik, puntu hau lotuta dago 7.ekin uste dela, bai, ez 6.arekin, eta, ontxartuko tizaiak berak hartu dauen, eta esan, etxakula batzuetan, etxakula ondo pentsatzen, segun eta ze entitariteri, diru laguntza mota batzuk ematea, edo ez esabitziz egiten Arizmendiarrietaren lagunen diru laguntzaren inguruan, baizik eta Elizari ematen zaizkion zelabaiteko privilegio batzuen aurrean. Uste dut inorri, ondasun iesinak daukon inorri etxakola ematen olako diru laguntzak, uste dut ez horrela da, eta ikusi beharko dugu ia sinatzen dan kontratuak ze nolako klausulak dituen, eta horren arabera egongo gara adostasun gehiago edukiko dugu edo gutxiago, baina aurreratzia azkenengo 2 urtietan ez dana eman eta zerbait behar edo obligazio ez exigitzia beste batzuei exigitzen saien bezala kontutan hartuta adibidez ondasun iesien gaineko zerba uste dauela ez dauela ordaintzen, exento dauelako, ez gauz horrekin, ez gatoz bat horrekin. Hala eta ikusiko dugu ze hitzarmen dan berez sinatzen dana eta zein dan proposamena. Bai, Anuska? Bai, zuek ondo, lehenik eta behin arratsaldeon guztioi, mai honet bueltan zazien guztioi eta baita gaurko osoko bilkurara aurreratu zareten pertsona guztioi.
Bueno, bai esatea egia da, hemen dauzkagu bi kreditu aldaketa. Maider, zuk esaten dozun bezala gero seigarren puntuan daude diru laguntza plan estrategikora behartzenen diru laguntzak, hau eta saratago baita daude beste bi, rugby taldeari 50. urteurrena antolatzeko diru laguntza bat, eta bebai merkatari elkartari, usteot merkataritzako ekintza ezberdinak eta suertatzeko. Egia da, uste dugu udaletxe honetan diru laguntzak ezberdinak ematen dira, ekintza kulturalak besteak beste sustatzeko, uste dugu ona dela herriaren kultura giro hori sustatzeko, astebukar honetan Arrasate Blues izan dugu, ekitamen paregabea, Mondran Roll, Arrasate Bluesean beste 20.000ko diru laguntza, Mondran Rollen bebai aurreko astebukaran beste ekimen oso garrantzitsua eta parte hartza handi xauki dagoena, beste 18.000 euro, Arrasate musikaleri ere orzoiko 25. urteurrena antolatzeko Carmina Bunaranen kontzertua beste 10.000 euro, egia da diru laguntza ezberdinak daudela kultura arloan, eta hori lotzen dut batez ere Arizmendiarrita Lagunaren diru laguntza horrekin, non da baita beste musikal bat antolatzeko, eta beste Alizaren inguruan komentatzen ari zaretena, hau diru laguntza hau dago lotuta, dago guztiz baldintzatuta San Isiderako Elixaren obra itxiarena, zuek ondo dakitzue San Isideroko Elixase modutan dauen, 2016an uste doia auzoalkatetzatik bertatik eta auzuak musako lantzako eta herrixandako nik uste oso garrantzitsua izan da metik San Isidro Elixia, eta hor egon da eskara bat eraikuntza hori berrizteko, ikusten duzuen nola dagoen apuntalatuta, azkenengo urtetan ez dago ezin izan da horre egiten diran elizkizuna guztot jaixetan itxen dela bat, eta bai esan gainera ja gaur-gaurkoz jaso dugu auzokideen aldetik ja beraien postasuna eta ja aurreratu digute teiatua konponduta ja datorren urtera begira ja gustatuko litzaiekela bi elizkizun berrisak itxia. Guk uste dugu horrelako gai bat ondarearen alde dela, auzuaren eskaera bat izan da, herrixandako ondo egon dana, zuek badakitzuegu guk publikoki ja eskatu genuen Elixari bere garaian, gu baita eskatu genion dogaintzan emateko, ze uste hori Union Zerrajera bere garaian, Elixari eman zotzola dogainian, eta guk ere eskaera publiko esan genion, Elixari eman daixela San Isidro Elixia Arrasateko herrixari, auzoari, egon gara gai honen gainean negoziaketan, eta baina bai hartu duten konpromesua izan dela, behintzat hastia konpontzen teiatua, eta uste dugu, horrek dauka diru laguntza bat, beste hainbat eta hainbat ekimen bezala izan duten bezala. Eta espero dugu guztiok disfrutatzea, San Isidroko auzotarrak eta herritxardanok, San Isidro Elixia egon daixen berriz bermatuta eta segurtasun izan daixen bertan mugitzeko. Besterik ez, mila esker. Besterik, Baikepa? Atzaldeon, Anuska, negoziaketatan ibiltzeko, 24.000 euro teiatua konpontzeko, gehi 1.000 eta piku hilabetian, 10 urtetan, 150.000 euro kostauko zaio udaletxe honi mantentzia jubilatuen egoitza, gehi teiatua itxia, eta trukian ez da ez lortu, orduan negoziaketa pizkatxo bat frakaso moduan hartu inberko ditugu zuen negoziaketa kapazitatea, ez? Frakasotzat zukartzen desuna, guk uste dugu oso garrantzitsua bermatuta egon daixen, zigarrolako jubilatuen leku hori, ez bakarri zigarrolako jendian dako, zube badakitzu hor, herriko jende pilo ibiltzen da pasiboan aurrera tatzera eta erabilpena undixa daukon leku bat. Guk uste dugu bermatuta geratzen dela era klaru batetan, seguru batetan, eta guk uste dugu benetan negoziaketa oso ona izan dela, bermatzen delako 10 urtetarako zigarrolako jubilauak izan deixien alekua, jubilauak eta edozein berteratu leke, eta Arrasatek edozein. Eta gero gainera, teiatua konponduta egon deixen. Guk uste dugu benetan, kasu honetan ikuspegi ezberdina daukagu, eta guk uste dugu benetan dela musako lantzako eta arrasatzerentzako notizia oso ona. Baikepa? Azken, zure kronologia jarraituz,
zuek eskatu zinuten doaitza Elizari eraikin hori herriarentzako izateko. Negoziaketa gogorrak eduki dituzue, luzeak eta lortu dozue 150.000 euroren truke teiatua konpontzea eta jabetza oraindik Elizan egotia. Negoziaketa politxa. Soilik hori. Buskatzera pasatuko gara? Bai, Joseba. Bai, atzaldeon. Azena batzordean, ogasun batzordean, azaldu nauen ere iritzia, baina, berri da azaltzera nator. Gu ez gaz, Elizaren teiatua konpontzearen kontra, noski ez. Baina bai gaz, zuek sinatu duzuen hitzarmena beteatzearen alde. Eta zuek sinatu duzuen hitzarmenak 7. puntuan esaten dau, obra mota horren ardura Elizarena da. Eraikinaren jabiarena dala, eta ez udalarena. Orduan, udalak horrezteko zetan diru laguntzarek egun behar, ze nahikoa ordaintzen dau errentaren bidez. Orduan, hemen dau finanziazio bikoitz bat. Alde batetik errenta dau, eta alde batetik eta bestaletik dau diru laguntza bat ez dana justifikatzen. Ze guk hitzarmena errespetatu behar dugu, eta hitzarmenean ez dau esaten, alokairuaz gain diru laguntzarik ordaindu behar dugunik. Eta justo eta 4.000 euro die, ze hemen, eta erabiligo zure hitzak, trampeatzen da realidadia. Ze, justifikatzen duzue, obra itxeko dela eta 4.000 euro. Zerbitzu, batzorde buruak, bere azalpenian, esan zauen, hau zala, azkengo 2 urtetako alokairuak eos ordaintziaren kompensazio bat diru laguntza hau. Orduan, edo da bat, edo da bestia, baina bitxak ezin lizke izen. Edo da kompensazio alokairu ez talak ordaindu, edo da diru laguntza bat hitzarmen errespetatu barek emuten dana. Orduan, edo bat edo bestia, baina bitxak ez. Eta bi azalpenak entzun dut. Idatziz bakarri dugu bat, irigintzako buruak idatzi dauena. Eta irigintzate pasu dana eta ona etorri dana plenora diktamen moduan. Baina, azina batzordeko azalpena beste bat izan zen. Izan zen alokairuarena. Azkenengo 2 urtetan ez dela ordaindu alokairua. Orduan, edo bat edo bestia, baina biak ezin dizke izen. Gero dare, hainbat gai tekniko, gobernu batzordeko, tokiko gobernu batzordeko aktan jasotzen dienak, hainbat erreparo, kontu hartzilek eta idazkariak itzen dabienak, eta gustuko joakunak horre konpontzia. 4 erreparo daz eta konpontzia. Bata da, eta niretat oso garrantzitsua da, ez da holandikoa justifikautat sinatzailea. Zuek emutetu zuen diru laguntza, eraikinaren jabia estan beste erakunde bati. Hori nirez gazartzen buruan. Eraikinaren jabia baldin bada bat, diru laguntza mundujako horri. Ez beste bati, ze beste horrek ez duk hori ningu interesik. Eta gauzak ezin jena aztu, eta gutxio administrazioan. Esaten duzue, ez dakit, negoziazioak injozuela. Nik ikusten duten gauza bakarra da, Eliza da biela kajain, eta jabetza ez dauela askatzen. Gustuko joaten jakin, azkenengo 2 urtietan alokairu, diru laguntza eta barretan zema diru jaso dauen, eta guk administrazioak udalak herriak ez dauen ezer errekuperatu. Eta zuk esan duzun moduan, Elizak hori ere jaso zauen, doaintza bat. Eta doaintza batetatik, itxen dago, gotortu itxen da, eta horren jabetzarekin jarraitzen dau, herriari begirunerik izan barek, eta hori herriaren izen behar zan. Lehen beharriaren azan, eta oin beharriaren izan behar zan. Eta gu gabetzor dirua sartu eta sartu, saku baten, diru laguntza diela, alokairuko kontratua diela, oin jara 15 urte bebai egon zan diru laguntza bat beste obra bat itxeko, eta ze jasoten dago herriak horren truke? Eta non diruarena, eta non dirua nola doia? Nire oso grabia betzetagat. Bueno, eta jazta. Nik bai aklarazio bat inbiotu Joseba. Bi eraikin desberdin die. Bada Elizia eta beste bada jubilatuen egoitza, separauta dago. Eta bere garaian, 2007 urtien, udaletxe honek hitzarmen batein zauen Elizarekin. 2007 urtien, eta izan zen, udalak berritzen zauala jubilatuen elkartearen zatiko teiatua, eta horren truke, eukiko zauala, 10 urteko zesioa gehi 5 zito. Eta udalak asumitu zauan eraikin horren teiatuaren konponketa, horren truke. Alokairurik sekula ez da ordaindu orain arte. Orain zer gertatu da, zesio hori amaitu egin dala, eta zesio hori amaitu egin danez, jarraipena eman zaiola. Eta jarraipena eman zaio, orain honetan alokairu baten bitartez,
Baina, oraingo honetan, udalak asumitu beharrean Elizako, ez ja jubilatuen etxeko baizik, beste Elizako teiatua horretarako ematen zaio diru laguntza, baina bi gauza guztiz ezberdin dira, bakarrik aklaratziarren puntu hori. Orduan bozkatzera pasatuko gara, puntuaren alde, puntuaren aurka. Amai baiezko eta 9 ezezko. Onartua gelditzen da. Laugarren puntuan, elkar eragingarritasun plataforman eta Gipuzkoataritik informazioa jasotzeko hitzarmena, Gipuzkoako Foru Aldundiaren Ogasun eta Finantza Departamentuak eta Arrasateko Udalak sinatu beharrekoa ontzat emateko proposamena. Ogasun eta Finantza Sailarentzat Gipuzkoako lurralde historikoaren udalarentzat beharrezkoa da datu jakin batzuen lagapena egitea. Horiei esleitutako zenbait zeregin garatu eta dagozkien eskumenak bete ahal izateko. 2022ko ekainaren 10ean Gipuzkoako Ogasuneko zuzendari nagusiak informazio konkretu batzuen lagapenerako lankidetza hitzarmen eredua bidali zuen. Gipuzkoako Ogasun eta Finantza Departamentuaren eta Gipuzkoako lurralde historikoko udalen artean sinatzekoa. Horren xedea honako hau da. 1. Kontu korronte zenbakia egiaztatzeko nireko aplikaziora sarbidea. 2. Udalerrian dauden higiezinen hainbat operazioen datu eta notaritzako eskituretara sarbidea, hirilurren balio gaikuntzaren gaineko zerga eta beste udal zerga batzuk kudeatu eta biltze aldera. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako proposatzen du. 1. Informazioa emateko lankidetza hitzarmen eredua ontzat ematea. 2. Sinatzea eranskin eredua. 3. Alkate lehendakariari ahalmena ematea, hitzarmena Arrasateko Udalaren izenean eta ordezkaritzan sina dezan. 4. Gipuzkoako Foru Aldundiko Ogasun eta Finantza Departamentuari erabaki honen berri ematea. Puntu honetan, interbentziorik ez onartutzat ematen dugu beraz. Eta 5. puntuan, Eusko Jaurlaritzako iruzurraren aurkako planera atxikitzeko akordio proposamena. Europako Next Generation funtsen arira eskainiko diren berreskuratze eta erresilientzia mekanismoko funtsekin finantzatutako berreskuratze, eraldatze eta erresilientzia planean jasotako neurriak egikaritzeko esparruan beharrezkoa da erakunde parte hartzaileen kudeak eta prozedurak eta kontrol ereduak egokitzea. Parte hartzen duen erakunde erabakitzaile orok iruzurraren aurkako neurrien plana izan beharko du. Dagozkien funtsak aplikatu beharreko arauen arabera erabili direla bermatzeko eta deklaratzeko. Bereziki iruzurra, ustelkeria eta interes gatazkak prebenitu, detektatu eta zuzentzeari dagokionez. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Eusko Jaurlaritzako iruzurren aurkako planera atxikitzea, udalak bere plan propioa egiten duen bitartean. 2. Arrasateko Udaleko iruzurren aurkako batzordea eratzea, arriskuen ebaluazioari ekin diezaion eta bere kideak izendatzea. 3. Iruzurraren aurkako borrokari dagokion, Arrasateko Udalaren politikari buruzko adierazpen instituzionala onartzea. 4. Kontratazio hitzarmen eta diru laguntza prozesuetan onartuko den interes gatazka ezaren adierazpen eredua ontzat ematea. 5. Eusko Jaurlaritzaren Euskal Autonomia Erkidegoko kargu publikodunen etika eta jokabide kodearen testu bateginera atxikitzea, Arrasateko Udalak jokabide etikoari buruzko bere kodea egin bitartean. 6. Iruzurren aurkako salaketa postontzi propioa argitaratzea udal web orrian, dagozkion barne eta kanpo kanalekin. 7. Akordio hau eta dagozkion eranskinak Arrasateko Udalaren egoitza elektronikoan argitaratzea, bere ezagutza orokorrerako. Puntu honetan interbentzioak ez daude, onartutzat ematen dugu orduan, eta 6. puntuan 2020-2023 epealdirako Arrasateko Udalaren diru laguntzen plan estrategikoaren 7. aldaketa onartzeko proposamena.
38/2003 lege orokorrak dirulaguntzei buruzkoa 8 artikuluan esartzen du, dirulaguntzak esartzea proposatzen duten administrazio publikoetako organoek edo beste edozein erakundek aldez aurretik zehaztu beharko dutela dirulaguntzen plan estrategiko batean ura aplikatzean zer helburu eta ondorio lortu nahi dituzten, zer epe behar den horiek lortzeko aurreikusitako kostuak eta horien finantzabideak. Aipatu artikulua oinarrizkoa da. Arstek udalak 2020ko martxoaren 3an onartu zuen 2023 aldirako dirulaguntzen plan estrategikoa. Onartu zenetik gaur eguneraino 6 aldaketa onartu dira. Orain, 2022ko udalaren aurrekontuan beste hainbat kontu sail onartu dira, dirulaguntzen lerro berriak ezartzeko. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. Lelena, onartzea Arrasateko udalaren dirulaguntza plan estrategikoaren 7. aldaketari dagokion dokumentoa. Honako lerroak batzen dituena. Bat, B19 laguntza programa, Arizmendiarretaren lagunak, elkarteari laguntza, ematea hasia izeneko musikala ekoizteko. Bi, D4 laguntza programa, San Isidro Elizako teilatua konpontzeko. 3, E8 laguntza programa, merkataritza eta zerbitzu establezimenduentzat tokiko merkataritza jarduerak sustatzeko. 4, I6 laguntza programa, Arrasateko rugby taldearen 50 urteurreneko ekintzak diruz laguntzeko. Interbentzioak, bai Maider? Bai, alkate Andrea, aklaratzearren, nola da posible diru laguntza Elixari ematea jabetza ez daukon titulartasunari? Osa, titularra ez dan pertsona juridiko batei? Ba, posible da. Nahi badau kontu hartzaileak erantzun desala. Posible dan edo ez, edo idazkariak. Hau da, programa gehigarri bat, baina berez diru laguntza oraindik ez da esleitu. Posible da? Osa, titularra ez da pertsona juridiko batei diru laguntza ematea, bere eraikinean obra bat egiteko, posible da? Zen dizut erantzun. Bai, orkenez. Obispoan bamiana dago, emoteko diru laguntza bati, bestiak obria indeixen. Eskerrik asko. Besterik? Bozketara pasatuko gara orduan? Puntuaren alde? Puntuaren aurka? 12 baiezko eta 9 ezezko. Onartua gelditzen da, 7. puntuan, Konstrukziones Moyua SL, eskara Juan Arzamendi musikatxea bergaitzeko exekuzio obraren epea, 2. fasea, obrak jarraitu eta bukatzeko luzatzeko eskaera, eta hemen pertsona batek hitza askatuta dauka. Hurbildu altzara atrilera hitz egitera mesedez? Bueno, arratsaldeon guztioi. Ez dakit entzuten zaiten. Bueno, lehenik eta behin eskertu nahi nizueke, gaurko egunean Arrasateko udalari, nik ordezkatzen dudan enpresari hitza hartzeko eskaera onespena ematea. Bueno, hasiko naiz pixkat introduzio txiki bat. Guztiok ezaguna da, COVID virusak sustatutako aparteko egoera. Eta, horrek mundu osoko produkzio kateak etendu egin ditu. Orduan, gau gutxi izan balitz, otsaian, Ukraina eta Rusian arteko gerratea hasi zen, eta honek geneukan egoera ez egonkorra areagotu egin zuen. Gaur egun, gasolina eta energiaren prezioak ikustea besterik ez dago. Aipatutako egoerak eragin zuzena izan du kontratuan, eta izugarri zaildu du edozein obra edo lan egitea. Horrexegatik,
azpimarragarria da azken urtean eta azkeneko hilabetetan hutsik geratu diren obren kopurua asko handitu dela. Hau da, udaletxeak lizitatzen ditu obrak eta konstruktora ez gara presentatzen ez dutelako kostu minimora iristen. Ez direlako kostu minimora iristen. Adibidez, Hernanin, Loidu eta Altzueta bide arteko konpoketa lanak. Orion, udal kanpinean uretako aisialdieko gune bat erekitzeko obrak. Zestoan, udal pilotaleku estalkia eraberritzeko lanak. Donostian, jolastokitako igogailu vertikala. Tolosan, kirol instalazioen obrak eta urbanizazio osagarria. Eta abar, luze bat. Dakizuen bezala, Moio eraikuntzak obra gauzatzen ari zen bitartean epea luzatzeko 3 eskaera aurkeztu ditu. Bakoitza behar bezala justifikatuta. Eta ni gaur etorri naiz 3. eskaerari buruz hitz egitea. Uztailaren lehenengoan aurkeztutako eskaera bakarrik aipatuko dut. Exekuzioaren azken hilabetetan zenbait aldaketa ezarri behar izan dira proiektuan aurreikusitako aldatuz eta aldaketa horiek eragin zuzena izan dute gauzatzeko epean. Eskatutako aldaketak eta horietako batzuk definitzeko beharra direla eta beharrezko izan da epea abuztuaren 16ra luzatzea. Maiatzaren 30ean obra zuzendaritzak ekialdeko barne eskailera zehaztu zuen. Ekainaren 22ean obra zuzendaritzak eraikineko sarrerako sabaietako soluzioa zehaztu zuen. Honek ate automatikoen eta ate langanen fabrikazioari, berrikuspeni eta sute eta argiztapen ekipoak jartzeari eragiten die. Ekainaren 27ean obra zuzendaritzak teilatuko baranda berria zehaztu zuen. Uztailaren 5ean Urbeltzen eta Uriuren ustuketa zehaztu zen. Eta estenatokiko zorua atzo. Uztailak 18. Arrazoi guzti hauek aipatuta gero eta amaitzeko, adierazi nahiko nuke, Moio eraikuntza enpresaren egitasmoa beti izan dela bezeroarekin hitza betetzea. Hori izan da gure lanaren oinarria azkeneko 84 urtetan, Gipuzkoan eta Euskal Herrian, markatu. Eta kulturola bukatu zen bezala, hau ere bukatuko dugula, Arrasateko herritarren gozamenerako. Eskerrik asko guztioi, zuen arregatagatik, agur. Idatzia aurkeztu du Konstrukziones Moiuak, idatzian obraren aurrekariak eta obra luzapenerako arrazoiak aurkezten dituzte. Besteak beste, proiektuak aurreikusitako lanen inguruko aldaketak eta eskaturiko zenbait aldaketaren definizio falta. Bakoitzean, zehazki, zelako lanak egin behar dira, zer egoeratan dauden eta amaitzeko epe aurreikuspena aipatzen dira. Eskatzen dute, obra epea luzatzea 2022ko abuztuaren 16 arte. Udal plenoak 2021ko ekainaren 17an erabaki zuen Konstrukziones Moiua enpresari esleitzea Arrasaten Joan Arzamendi musika etxea birgaitzeko exekuzio proiektuari dagokion obra egitea, 2. fasea obrak jarraitu eta bukatzeko, eta 6 hilabeteko epean. Obraren zuzenketak eta 2021ko irailaren 6an sinatu zen, eta obra bukaera data 2022ko martxoaren 6rako aurreikusten zen. Osoko bilkurak 2022ko martxoaren 10ean berretsi zuen Konstrukziones Moiua enpresak egindako eskaera onartzea eta obraren amaiera data berria 2022ko ekainaren 6an finkatzea. Osoko bilkurak 2022ko ekainaren 14an erabaki zuen onartzea Konstrukziones Moiua enpresak egindako eskaera eta ondorioz amaiera data berria 2022ko uztailaren 5ean finkatzea. 2022ko uztailaren 1ean Konstrukziones Moiua enpresak epea luzatzeko eskaera egin du. Horiek horrela, obra zerbitzu mantentze eta usoetako batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Onartzea Konstrukziones Moiua enpresak eskaturiko epe luzapena. Enpresari adieraziz, obra bukatzean ikusiko dela, epe luzapenen zenbatekoa eta atzerapen hori kontratistaren erruz eman den ala ez. Guzti hori, hasi daiteken atzerapenengatiko penalitate espedientearen esparruan. 2.
Jakinaraztea akordioa, Krean Kooperatiba Elkarteari eta Konstrukziones Moyua SL enpresari. Interbentzioak? Bai, Maider? Bai, atzalde hon, ez dakit nola esan duzun izena zeuketzula? Jagoba, ongi etorri, ez genek isen zetozenik. Orduen, eskertzen dotzugu etortzia. Jakin izango gau, ez gauen euroengo olako sorpresia, baina, ongi etorri. Ez daukagu inolako dudarik, Moyuaren borondatia dela jame ero eskola, musika eskola eraikitzia. Daukagu inolako dudarik, badakigu jota sua, inoiz ondo ez bezala sua lanien zabiltziela. Osea, alde horretatik eskerrik asko etortziagatik. Bestaldetik, hemen egonda aldaketa bat, azkenengo eskatu izan danian atzerapena, hemen gaur onartu behar dan edo onartu ez dan puntu honetan, badago ezberdintasun bat. Eta da, zabaltzen dela, behingoz, aukeria enpresari, eraikitzen ari dan enpresari, zelabaiteko erantzunkizunak eskatzeko ez baldin bada justifikatzen, egindako lana, ez dela bere errua izan, ero izan dela bere erantzunkizuna. Bere momentuan, ekaineko plenuan, alkateak prentzari guri ez, baina prentzari esan zion oso garbi esaten dutela txostenek Moyuaren erantzunkizunik ez dauela. Ez da egia, ez da egia. Hemen Moyua etorri dan bezala Krean etorriko balitz, eta egia esaten baldin badu, orain hilabete eskatu zen atzerapenean, basauen erantzunkizun bat, enpresarena ez zauelako justifikatu. Horregun batzuk dauz justifikatu barik. Eta orain bebai dauz egun batzuk justifikatu barik. Eta orain zabaltzen da, aukeria, zelabait daukagun kontratua bete deixien. Hau da, espaldin badozu zure kontratua betetzen, orduen erantzunkizun batzuk dauzkazu. Gu horrean ahuldekoak izan gare beti. Baina zuek beti esan dozuek guk kulturaren kontra gauzela, eta musikaka eskolaren kontra gazela. Guk behin eta berriz esan dugu ezetz. Baina, alkatiak oso ondo esan zauen. Oso ondo dago esatea kulturaren alde daudela. Baina erabakiak hemen hartzen dira, plenoan. Horietan eseskoa eman dute hasieratik. Bai? Eta orain zergaitik esaten dozue, zuek guk esaten gabiltzen alen. Zergaitik aldatu dozue deribia. Hau da, lehen guk eskatzen ari ginela, oin zuek eskatzen ari zaiela, ero atia zabalik izan dozuela, oin hori ondo dau. Zangurot, guk erantzunkizunak eskatu izan gauenean, eta kudeak eta zintzua, eta diruaren zaintza, diru publikoaren zaintza eskatu izan dugunean, zuek guri barra inuzko zuen musura esaten kulturaren kontra gazela, eta gaur eskaera horrekin etortezarie. Ez? Eskaera horrekin etortezarie, eta oin hilabete berdinetan geuzen, Gepak esplikauko dago beto, teknikoki asko sobeto dakiselako, ni baino askoz gehiago. Baina, oin, azkenengo aldiz, atzerapena eskatu zanean, berdinetan gazen, eta zauen justifikatu barik egun pilo bat. Eta hori jota zua dauz lanien, eta ondo pentsetan jat, baina erantzunkizunak enpresak dauko, herritarrak daukon bezala. Eta guk eskatu izan ditugunean, kulturaren kontragaz. Baina zuek gaur, ate hori zabaltzen dozuela, kulturaren alde zaudete, ez? Horraino. Bez interbentziorik, Eba? Bai, eskerrik asko tortzagatik eta zure azalpenengatik, baina hemen guk mai gainean daukagu txosten bat, eta txosten honetan jartzen dau ez talkiko baranda eta sarrerako zabaia urzikinen ebakuazioa onargarria dela edo behintzat ez dela bakarrik kontratistaren errua, baina ekialdeko eskailera, kanpoko arotzeria, telekomunikazio, hartuneak, eta abar, emandako atzalpenek ez dutela justifikatzen beste atal hauetan eman den atzerapena, ez? Beste alde batetik esaten da, obra bukatzean ikusiko dela onartutako epe luzatzearen zenbatekoa. Hori argi dau, ze kontratua jasotzen dau. Kontratua jasotzen dau, egun bakoitzeko 3.288 euro, orduan bakarrik espero dugu kontratua betetzea. Baikepa? Atzaldeon berriro. Ni aklarazio txikitxo bat, ez dut nahi ikamikatan inorrekin sartzea eta zurekin gutxiago, zure iritzia eman duzu eta ondo iruditze jat. Baina obra hau esleitu intzanean, 6 hilabeterako esleipena zeukan,
eta enpresak argudiatu duenez, otsailean gerra bat hasi zen eta arazoak hasi ziren eukitzen, karburantien igoera eta gerra, eta otsailean hasi omen zen, baina eske lehenengo fetxa bukaera zen martxoak 6. Eta pizkatxo bat jarraipena egin diogun zinegotziek ikusi dugu lehenengo obraren lehenengo 5 hilabeteetan han 3, 4, 6 langile zeudela bakarrik. Zorionez, hortik aurrera, orain azkenengo aste bukaera bezala, 60, 32, 45, domeketan, baina eske otsailera arte lan erritmoak zianak. Eta orduan, atzerapenak aurre ikusten zian, eta bestela hemen daude SOEko zinegotzia eta EAJko zinegotzia batzordean daudenak, nun behin eta berriro entzun duten zelan liteke obra bat bukatzea langilerik ez baldin badago barruan. Eta behin eta berriro, kreanek esan dau, dudak zeudela, baina aurrera. Dudak zeudela, baina aurrera. Baina azkenengoan, ekainekoan, kreanek esan zauen, basauzela egun batzuk etziela justifikatzen. Eta oraingo honetan, are eta gehiago. Are eta gehiago. Orduan, zorionez, sartu zarete bide zuzenean obra bukatzeko. Zorionez. Eta bide zuzenean esaten dut guk uste dugulako bide zuzena zala hasieratik. Eta ez estali bukatzeko gogua daukolako. Behin eta berriro hori esan dalako argudiatek azken nahi dugu bukatzea. Karo, kontoski, gu bai, nahi dugu obra bukatzea, lehen bailen. Eta zorionez, enpresa bai nahi du bukatzea. Baina askotan, eta askotan esan dugu, ez zaudela justifikatuta, ikusi ditugulako erritmoak, eta bestela daude beste zinegotziak, bai Eugenio eta bai Vitoriano, konfirmatu dezaketela, batzordean behin eta berriro esan duguna. Eta kumplitu indana. Orduan, argudiategiak milaka izan daitezke, baina kreanek, ontsa bertan, LKS kreanek, beste iritzi bat dauka. Eta ematen dau, zuek ere horrekin ados zaudet, ez da? Ez krean ez da etorri. Anurka? Bai. Lehenik eta behin baita ere eskerrak. Oioa enpresako ordezkariari azalpenak osoko bilkura honetan ematea 3. luzapen honen inguruan. Kepa, posten gara, danok nahi dugu obra bukatzea, oposizioak, guk, enpresak, zorionez gaz, eta obra bukatuko da. Kulturola bukatu dan bezala, jama ere bukatuko da. Eta guk esaten duguenean, etzaziela kulturan alde, guk esan duguna da, oztopatzen ibilizariela osoko bilkura honetara etorri dieranean atzerapenen inguruko gaiak orduan aurka boskatu dezutelako, badakigu EH Bildu ez dagoela kulturaren aurka. Hori ez dugu esan. Esan duguna da, prozesu hauetan, kulturolan, jamen, etortzen diranean atzerapenak, daudenean mai gainean, arazoak, orduan, que no arriméis el hombro, oztopatzaileak zaretela, egia da, esbarregin, hori da esan duguna. Badago aldaketa bat, gaurko diktamenean egia da, zer orain arte, karo nik badakizar egiten dezun, egiten dezutena da kreanik aurrekoan esaldi baten esaten zuen dudan ikusten zula, eta etzuela onartzen, baina beste batzutan esaten zuen baiet. Esaten zuen, baiet. Eta betik, etorri deanean diktamen honetara, betik, udal zerbitzu teknikoak, betik, proposatu ditugu aurreko luzapenetan, ontzat ematea. Betik. Eta LKS kreanek, aurrekoan, zati batzuk ikusten zitzun dudan, beste batzuk ez. Kepa, gertatzen dana hemen da, zuk irakurtzen duzu zurea, eta nik irakurtzen dik nirea. Bai. Eta udal zerbitzu teknikoaren baiestaperarekin zetorren diktamen honetan. Eta gaurkoan ere, udal zerbitzu teknikoak proposatzen dute onarpena. Gure teknikariek, hemen badiru dauden, dano garela espertuak horretan. 8 langile, 15 langile, danok espertuak. Batzutan hemen gara arkitektuak, gero abokatuak danok, hemen dano duku zer esateko. Eta zerropinetako, dano gara superlistos. Nik uste dugu, diktamenetan, ez morraz, Andrea, esaten dut,
Errespetu osoz esaten dut. Askotan egiten direlako komentarioak, uste dut, hemen daude jakitunak hitz egiten, diktaminetan hitz egiten dute jakitunak. Eta nik pertsonak honek enpresaren hitza ulertzen dut eta onartzen dut. LKS-kreanen irakurketak ere egiten ditut eta onartu ditzaket. Baina gero gona datorrena, diktamenean datorrena dator gure udal zerbitzu teknikariak. Eta hauek proposatzen digute onartzea. Eta egia da, oraingo 3. luzapen honetan, bai esaten dutela, guazen itxarotzen, 3. luzapen honekiko, ze beste biak ontzat ematzen dira, 3. honekiko, guazen aztertzera obra bukatzen danean, gaurko luzapen honekiko, zer nolako ardurak egon diren, azkenean zer nolako luzapen egon diren, eta ardurak egongo balira, hartu beharreko erabakiak egon beharko balira, egongo dira. 3. luzapen honi dagokionez. Hortan ari gara. Eta besterik ez, bakarrik espero duguna da, Moiuako ordezkariak esan duen bezala, eta beraien konpromesua hemen adierazi duen bezala osoko bilkura honetan, daudela prestutasun osoa obra bukatzeko, eta udal gobernu honek ere, kulturola egindan bezala, jame bukatutzat ikusiko dugu urrengoko hilabetetan, eta uste dugu benetan dala zorionekoa eta dala ona arrasaterentzat. Mila esker. Bai, Kepa? Barkatu Anuska, eta esartu txartu, baina nulia hartzen zabiltzen eri? Benetan? Esaten didazu nik nire irakurketa egiten dudala amengo plenoan, aurreko plenoan kreanen espedientearen puntu danak banan literalki irakurri nituenean, nik nire irakurketa egiten dut? Noski ez garela dituak, baina gu, zinegotzi danok, hemen gauden zinegotzi danok, daukogu bete behar bat dala herriko gaiei jarraipena egitea. Eta jameri, zuk ez dakit, baina ni jarraipena egin diot, eta oso gertukoa. Agian ez naz arkitektoa, agian ez naz abokatua, eta jarraipenak egiteko kapazitatea, nire kapazitatea dudan jarri dozu. Sentitzen dut, baina begixak badauzket, eta pixkatxo bat sentido komun esaten dan hori, zehozer badauket bebai. Eta ulia hartzea, behintzat horrela hartu dut zure intervenzioa, ulia hartzea modukoa dela, iruditzen zait. Behin eta berriro zabiltzate esaten, ez diala argudiatzen guk esandako gauzak. Hemen daude zuen zinegotziak, eurak esan dezakete nik esaten dudan guztia teknikariak esan duela. Teknikariak. Eta zenbatetan diskutiru dugu hau obra zerbitzu eta mantentze batzordean, teknikariak gauza batzuk esan, eta azkenean zerbitzu teknikoak kontrakua idazten dutenean hemen. Ni ez nator espedientia irakurtzen, ni astelenero gai hau tratatzen dut batzordean. Eta ez baldin bada ertetzen nik atera egiten dut. Osa, jarraipenik ez diogula egiten gaiari, antzerako zehoz ere esan duzu. Zelako espertua garen, superlistos, danok gara superlistos, esan duzu, eta danok garen superlistos, jarraipena egin gabe, agian batzuk, hain azkarrak zarie, honetaz hitza hartu dezakezuela eta zuen iritzia eman. Baina ni jarraipena astero egin diot gai honi. Eta soilik esatea, gu gure burua aditutzat hartzen dugula, noizbeinka iritzi bat hemen plenuan emateko, sentitzen dut, baina ez jat iruditzen, nivel minimokoa ez jat iruditzen. Hori alde batetik. Eta horretaz aparte, hemengo Moiuako ordezkariak hitza hartu duenean, esan du azkenengo luzapenari buruz hitz egingo duela, eta zergatik ez dugu hitz egiten 6 hilabeteko obra epea hasi zanetik? Gu badakigu, nik badakit, zehazki jarraipena egin dio dalako, azkenengo hilabetietan, zapatuak, igandeak, jaiegunak, San Juanak, dana indutela lan. Eta 30 piku langileekin, 40 langileekin, baina bebai berdin badakit, lehenengo 5 hilabeteetan, egun asko eta askotan, 2, 3, 4 langile zeudela lan egiten. 2, 3, 4 langile. 6 hilabeteko obra bat egiteko.
barkatu, baina arkitektoa ez naz, aditua ez naz, baina tontua ez da ere. Eta badakit 6 hilabetetan 3 pertsonak ezin dezaketela obra erraldoi hori bukatu. Eta ez duenak ikusten, agian betaurreko, nire bezalako betaurrekoa jarrin barko ditu gauzak ondo ikusteko. Eta hori horrela da, zuk ikusi nahi ala ez. Eta horretarako daude, bai Vitoriano eta bai Eugenio, esateko jarraipena egin zaiola asterokua, eta exigentzia astero egin zaiola. Astero. Eta hori dudatan jartzea, eta hemen bestiak inozoak moduan hartzea, iruditzen jat dela pasada bat. Eskerrik asko. Besterik? Bai, Maider? Bai, bukatzeko. Niri bezure interbentzioa gutxi guztau jatea, Anuska? Nahiko gogorra di entzutia olako bestiekiko alako, hori ez. Osa, hemen dano gare muy listos eta horrek, takin nik. Baina, bueno, bukatzeko. Hemen guk ondo esan gauen bezala 21 gauz obra hori bukatzeko irrikitan. Danok. Eta hori beste gunean bebai esan hauen, eta hoen bebai esaten dut. Beste gauza bada, obria lusatzen danian arrazoi gabe, ze erantzunkizun bete behar dien. Eta oinarte, eta ez da nire interpretazioa baizik eta txostenetatik ateratzen dana, oinarte, azkenengo 2 hilabetetan, enpresak bere gain erantzunkizunak hartzen dabil berandutza ez duelako justifikatzen. Edo ez osotasunean. Eta hori errealidade bada. Ez gabitza asmatzen. Zer esango bau hori publikoki herrixari. Baina herrixari esan inbijako. Osa, enpresa lusatzen ari da, eta dauz egun batzuk ez dauela arrazoitxuta lusapen hori. Eta horren aurrian, diru zaintzaile garenok, diru publikoaren zaintzaile garenok erantzukizunak eskatu behar ditugu. Baina oinarte hori ez tozuein. Gaur bai, horrek zeko gure esan, oztopatzaile batzuk zariela. Guri esan dozuen bezala, esan gauenien, exigitu enpresari, betetzia, herritarrai esaiketan zaion bezala. Beste enpresa batzuk esaiketan zaien bezala. Exigitu, ez, oztopatzaileak zarete. Ez da oztopatzaileak, ezke gure lana, ez da beste aldera begiratzea. Gure lana da esatia, hemen diru publikoa dau, eta hemen erantzunkizun batzuk sortzen dienien guk exigitu behar ditugu. Eta gaur, punto honetan, aldaketa hori dator. Ikusiko dugu gero, zer esaten dauen teknikoak eta egin behar da edo ez, baina aldaketa hori dator. Eta hori da gaur boskatu bidana, ez garela inoiz baino listu hauak, eta hori, herrixen bizidan inor, herrixen bizidan inor, herrixen bizidanak ikusten dau zer gertatu dan. Eta dano gauz, goiuak, obra hori bukatzeko irrikitan. Danok. Eta erantzunkizun alik eta gutxi genekin. Besterik? Bai, kepa? Bukatzeko, alkatiak esan zuen, behin eta berriro prentzan, eta oso azarre, eta bestela hartuen meroteka edo goienako irudiak hartu, gu kulturaren kontra gaudela. Beti kontra boskatzen dugulako beharrezkoa edo garrantzitsua den momentuan. Hori izan zian hitzak. Osak, ez esan hori etzala horrela izan. Besterik? Ja, buskatzera pasatuko gara. Puntuaren alde, puntuaren aurka. Hogei baiezko eta esesko bat. Aurrera ateratzen da, onartua gelditzen da. 8. puntua bertan bera gelditzen da sailak horrela erabakita. 9. puntuan, arrasateko bat. Langileak hemen dauzenez, zeitxoin bidoe, pleno osua? Idazkariarekin kontsulta egin dut pleno aurretik eta esan dit baietz, galderre gutera arte. Ja, baina idazkari nagusiarekin kontsultatu dugu juridikoki eta esan digu bukaera izan behar dela galderreguetan. Ezin da boskatu erabaki hori, aurrekoetan egin da batzuetan. Boskatzea, ez. Bueno, gure eskuetan dago ere plenoa askartzea, ez? Nik uste dut danok itxen baldin badu pixkat alegina plenoa azkarra izan da isela, eta horrela, beraiek gutxiago itxaron beharko dute. Bale? Bueno, 9. puntuan, arrasateko 1/2021, Maider, mesedez. Maider, barkatu, lehendakariari ez moztu, presidentiari, bale? Mesedez. Zuk ez da. Barkatu lehendakaria.
9. puntuan, Arrasateko 1/2021 udal ordenantza lehenengo aldaketa aparkatze eta igarotze mugatuko sistema arautzen duena, eta hau sistema jendaurreko epealdian aurkeztutako alegazioei erantzutea eta aldaketa behin betiko ontzat ematea. Udal plenoak 2022ko apirilaren 12an egindako bilkuran erabaki zuen hasiera batean TAO sistema ordenantzaren lehengo aldaketa eta informazio publikoko tramitea irekitzea. Jendaurreko izapidean ondorioz, jendaurreko izapidearen ondorioz 8 alegazio idatzi jaso dira. Alegazioei erantzun emateko aldaketa batzuk alegazio erantzuna emateak aldaketa batzuk eragin ditu ordenantzan, baina ez dira funtsezkoak izan. Horiek horrela, hirigintza ingurumen eta mugikortasuneko batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, TAO sistemaren aldaketa izapidetzeko prozeduran, jendaurreko izapidean jaso diren alegazioei erantzuna ematea. 2, behin-behineko onartzea ordenantza aldaketa. Lehengo aldaketak eragina du 15, 18, 19, 20, 25, 25, 26, 27, 29 bis eta 47 artikuluetan. Bigarren azken xedapedenean eta 1, 2 eta 3 eranskinetan. 3. Akordioa eta aldaketa horren testu osoa Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea. Aldaketa indarrean sartuko da 2022ko irailaren 1ean. Interbentzioak? Bai, Eba? Bai, aurreko gaiaren harira esatea beste batzuetan bozkatu dela hitza ematea galde erreguetan baino lehen hau. Eta ez dakite oingoan zergatik ez da egiten. Gaian sartuta, nire ustez, eta horren gaian, nire ustez gobernuak beste aukera bat galdu dau eta sistema herritarrekin ganoraz lantzeko. Gainera gaur ekartzen dituzuen aldaketa asko astikerrekin egindako parte hartze prozesuetan atera ziren, baina zuek esen dituzten dokumentuan barneratu eta hau dokumentatuta dago. Eta alegazioetan sartuta, harrigarria iruditzen zait, orain zuek, orain dela hilabete batzuk publikoki azaldu zen dituzten aldaketak, berdinak izatea, eta ez 8 alegazio egon direlako 329 baino gehiago. Gero ere galdetu nahi genuen, gobernuak publikoki errekaudazioaren datuak emango dituen edo ez, esan zenuten transparentziarekin jokatuko zenutela, baina oraindik 6 hilabete gutxi gora bera ja pasa dira eta ez dituzue datu hauek publikoki azaldu. Eta galdetzea ere, zertara bideratuko da diru hau. Guk sistemaren aurka gaude, baina martxan dagoenez eta bitartean rekaudatzen denez, proposatzen dugu herribusa merkatzea eta jaiegunetara adibidez zerbitzu hau zabaltzea ere. Edozein modutan, gobernuari eskatzen diogu transparentzia gai honen harira. Eskerrik asko. Beste interbentziorik? Bai, Maidar? Bai, eskerrik asko, eta barkatu moztu badotzun lehen, guk gure botua kontrakoa izango da, alde batetik ez dugulako ulertzen zen logika eramandan alegazio batzuk onartzeko eta beste batzuk ez. Osea, hemen 4.000 firma aurkezten dira erreferendum bat eskatzeko eta desestima hoitxe jakie, ez esko emate jakie. Ez dugu esan nahi referendumen alde gauzen iguk, baina ez da jakie onartu. Aldiz, Uribe auzoan, 8 kaletan, 8 kaletako 2.200 biztanletik 430 bakarrik bozkatu daue, 119ak, eta 119 horrek ez du bozkatu danak aldi berian, esan nahi dut, danak ez dute eskatu TAO sistema beren kaletan. Eta hau onartu egiten da. Orduan, hor, kontrakotasuna dauenez, ez dugu ulertzen zein dan kriterioa. Ero, zetik hemen hitz egiten da, onartzen zaienean, de voluntat popular, ez? Herri borondatea errespetatu dela. Baina herri borondatea, 4.000 firma etorri dienien ona, ez da errespetatu. Orduan hor, kontrakotasuna ikusten dugu. Ez dakigu, hemendik aurrera, auzuei emun jakien aukeria erreferendunak itxeko, eta zein izango dien
gehiengoak, eta gehiengo horrek ze berme eduki bidauien. Eta uste dugu kontrakotasun handixa hauela hor. Eta bestalde, San Andreseko garajiekin bebai, ez gatoz bat, ze argi dau eta begiratzen ibili gara, bai katastruan eta bai erregistruan garaje itxi bezala daukie erregistrauta eta ordaintzen daue ibia horregatik, esan jakie, badua ezin jakiela jarri eta parien kotxiak aparkatzeko aukeria daukiela, hemendik horrea ezingo daue kotxiak sartu, baina ez da irigintzatik inolako ordenarik eman, ero inolako erabakirik hartu, pertsona horrei ez kobratzeko garaje itxi bat bezala. Orduan, situazio juridiko edo egoera juridiko aldrebes baten gauz, eta pertsona horreik eukiko haue garaje itxi bat, baina ezin izango haue kotxia sartu bertan. Orduan, olako gauzak sortu izan dienez, guk izango geuke, ero izten dotzazue gaur egun bezala, ez dakizen bat urte, daro jezen aitorre jakingo dago, eta zue bebai, 20 urte kotxia garajera sartzen, eta oin bapatean, badoa, ez jaki onartzen, eta sartu behar da, tao sistema, baremuak, tao sistemak eskatzen dituen baremoak betetzeko. Baina aldi berian, ez jaki inolako aukerarik ematen, eta gaur egun garaje itxia dana, datorren hilabetietan ordeinuko dugu ibia garaje itxi bezala. Orduen, nolako kontrakotasunak dauzen, ez da ez dugunez ulertzen kriterioak zeintzuk izen dien, batzui bai, beste batzuei ez, egoera juridikoa argisa danien eta aukienien garaje itxi bat, ez onartzia bado bat ipintzia, bertara sartzeko kobratzen ari zarenien garaje bat bezala, ez dugu ulertzen. Eta horregaitik gure bosketa izango da eseskoa. Andoska? Bai, bueno, diktamenean ageridan bezala 8 alegazio jaso ditugu. Eta horren sistemaren aprilaren 12an udal gobernuak proposatu zauen behin-behinekoz aldaketa batzuk. Aldaketa horiek jarri behar dira zuek ondo dakizuten bezala publikoaren ikusteko jarri behar dira. Ez daki dagoen zerbait zabalik, entzutena zen reber. Igual, ez? Bale, markatu. Eta ez dakit, bale, berdin da. Eta gero bestalde, jaso ditugu, eta alegazio denboraldi horretan, edo zein herritar, elkarte, pertsonak, zuek dakizuten bezala, daukate aukera alegazioak itxeko. Kasu honetan, jaso ditugu 8 alegazio ezberdin. Alegazio batzuk, ebak komentatu dituen bezala, badago alegazio talde handi bat, izan direla 327 keixa, horietatik 300 piku irisa 340 horritan azalduta, eta gero egon dira beste banakako batzuk, eta bueno, banaka besta ez gara sartuko, baina bai egia da, Maider, guztiak landu direla, irigintzatik guztiak aztertu dira, denbora bat egonda, lanketa bat egonda, ziur nago batzordean azaldu dira. Arretzen hauena da, hemen zu kriterio esketortzia batzordetan gai hauen da berriz egondanean, eta hor baita zuek zaudete. Ez dakit, ez dut ulertzen kriterioien eskaera ez. Egondana da lanketa zuzen bat, eta gaur gatozena da aldaketa horiek eta alegazioetan ikusten dezuten bezala batzuk onartzen dira, beste batzuk ez, beste batzuk tartetan, egondan lanketaren ondorioz. Guzti honekin uste dugu aldaketa hauek arrasatearren obeberako izango direla, guk hasieran tao zerbitzua martxan jarri zenean horrezan genuen hasiera batetik egingo zala lanketa bat, ia bate batzutan, apirilan bertan lehenengoko aldaketak aurkeztu genituen, eta gaur alegazio desberdina gehituaz, eta hemen onartzen den gauza batzuk gehituaz, jagatoz behin betikotasun hortara. Espero ditugu aldaketak, uste dugu udako hilabete hauek aprobetxatuta, hilabete terdi hauek hemen daudelako esparru ezberdinak, eta zuk esan dezuna erguineko bizilagunak beraiek sartu dute alegazio bezala. Beraiek egin dute egin beharreko lanketa auzoan, eta horiek auzo alkatetzak alegazio bezala sartu ditu beraien eskaerak. Hori aztertu da eta hori onartu da.
Eta bai esatea, lehenik eta behin, hauin Andrea, zuk eskatzen zenuen gardentasun hori egingo da. Publikoki esango dugu nola joan diran sistemaren arlo ekonomikoak, baita ogasun batzordean ere noski horren berri emango zaizue, eta gardentasun osoz, horiek asaleratuko dira eta adierazoko dira. Eta baita zelan badakigu, jendea doianian pixkatoitzen nola di joan tao sistema hau, orain aldaketa batzu datoz, taotan 2 orduko doaintasuna, eta badakigu kontziente gara guzti honek ez dela erreza barneratzea, eta bai aurreratzen dizuet, irailean bai egingo ditugula horrelako kanpaina txikitxo bat sensibilizazioak jendeari erreza usartzeko, ze aldaketa datozen, batez be, uste deguna garrantzitsua direnak, jendeak ondo barneratu ditzan. Besterik ez, mila esker. Besterik, bai Maider? Bai, astu jate esatia, eskerrak emutia guk jarritxako alegazio asko eta asko onartu dielako. EH Bildutik egin dien proposamenak asko eta asko onartu indie eta eskerrak emuten du. Bai, Eba? Bai, esan duzu irailean aldaketak, kanpaina bereziren bat egingo duzuela aldaketen berri emateko, eta datuak noiz emango dituzue. Eta ez diazu galdetu nora bideratuko da diru hori. Aber zein dan gobernuaren proposamena. Gero beste alde batetik nik bat egiten dut Maiderrek esan duenarekin, ez dago kriterio argirik. Bakarrik ikusi daiteke Erguineko auzoaren bozketa. Auzoan ezetadera zen 225 bozka eta horren aurka eta 182 eta horren alde, baina auzoaren emaitza kontuan hartu gabe kalez kale ezarriko duzu eta sistema. Ze izango da hurrengoa, portaleka edo bozketaren emaitza ez bazaizue gustatzen, portaleka jarri edo ez dago seriotasunik gure ustez gai honetan eta improvisazioa nagusi. Berri dinot, Erguin kaleko gaiaren inguruan auzo alkatetzak landutako gai bat izan dela, auzoak landutakoa, beraiek egin dute alegazioa, hor daukazut alegazioa nola egin da, eta hori aztertu da eta ontzat eman da. Teknikoki ontzat eman da. Esaten duzun arlo ekonomikoaren inguruan ikusi barko da arlo ekonomikoa pasatzen da denbora bat, ez dakit urte bat edo ogasun batzordean adieraziko zaizue zenbateko denbora behar dan pixkat argazki bat aukitzeko, momentu honetan ez daukagolako argazki garbirik, baina argazki hori dauenean, epe arrazoitu batekin, ogasun batzordean azalduko da, eta berriz dinot publikoa azalduko da, ez dakigu argazkia gaur-gaurkoz nola dagoen. Mila esker. Beste galdera bat zegoen ere, aber gobernuak nora bideratu behar duen errekabadazioaren dirua. Ez dakigu zer nolako errekabadazioa itengo da, defizita itetzen bada, zer egingo dugu, ez dago inungo banekatarik. Ez da defizitarioa, nuskazula zai. Eta hoa ez da diru bilketa sistema bat, da ibilgailuen kudeaketarako sistema bat. Buskatzera pasatuko gara, puntuaren alde, puntuaren aurka. Amai baiezko eta 9 ezezko. Onartua gelditzen da, 10. puntuan, alkatearen ebazpenen berri ematea, ebazpenak hor dauzkazue, 11. puntuan, pertsona errefuxiatuen nazioarteko egunari buruzko mozioa, zehar errefuxiatuek taldeak aurkezturikoa. Erbestea, etengabeko konstantea izan da gizateriaren historian, baita gurean ere. Gu ere, erbeste izan ginen. Eta gaur babes izatea dagokigu. Irmoki sinisten dugu errefuxiatuen eskubideetan, eta harrera integrala eta duina emateko konpromisoa hartzen dugu. Orain, erbestealdiaren eta aterpearen bideak irauli egin dira. Gure erbestearen memoriak laguntzen digu gaur egun gerratik, indarkeria politikotik, genero jasarpenetik, ingurumenaren degradaziotik eta bizitzaren prekarizaziotik iesi doazen pertsonekin empatia sentitzen. Azken urteotan gora egin du Euskadira nazioarteko babes bila datozen pertsonen kopuruak, bai eta Europako beste herrialde batzuetara bidean gure lurraldetik igarotzen direnen kopuruak ere. Pandemia gora bera, 2020an eta 2021an Euskadik 4.809 asilo eskatzaile jaso zituen. 142 emakumeak ziren eta 17 adingabeak.
2022an nazioarteko babesa behar duten pertsonen fluxuak beraktibatzen ari dira. Aurten urtarriletik apirira bidartean, ia 1287 eskaera erregistratu ziren, hau da, 2021 osoan aurkeztakoen 75%. Kopuru horri gehitu behar zaizkio Ukrainiako gerratik ihes iritzi direnak, eta 2001/55 zuzentaraua lehen aldiz aktibatzeari esker, aldi baterako babeserako mekanismo espezifiko bat eskura dutenak. Euskadi beraz, iheslarientzako igarotze eta iriste leku garrantzitsua bihurtu da. Euskadin geratzen direnen kasuan duten onarpen eta aintzatespen urriak baldintzatu egiten du haien gizarte inklusioa ahalbidetuko duen eskubide eta zerbitzuetarako sarbidea, eta horrek pertsona asko sorgarritasun handiko egoeretara bultzatzen ditu. 2022tik 2021 bitartean, Espainiako estatuan nazioarteko babesa aitortu zitzaien pertsonak 7 baino gutxiago izan ziren, eta eben berriz 30% baino gehiago. Arrazoi humanitarioengatik bizilekua baimentzeko bidea Venezuelatik datozenei ematen zaie, ia modu esklusiboan. Bide honek dokumentazioa eta gizarteratzea errazten ditu, nahiz eta eskatzaileak ez diren errefuxiatutzat hartzen. Ondorioz, nazioarteko babes eskaera ukatzen zaien pertsonak, gehienak, zuzenean irregulartasun egoerara igarotzen dira. Lana izatekotan berehala galtzen dute. Harrera sistemaren parte baziren, azkar ateratzen dituzte beretatik, 15 egunetan, alternatiba juridiko eta sozialik gabe. Egoera horrek eragin handia du udaletako gizarte zerbitzuetan eta migratzaileen kolektiboari eta gizarte bazterketa arriskua dauden pertsonei lortutako beste gizarte erakunde batzuetan. Mugei, nazioarteko babesari eta atzerritartasunari dagozkien politikak estatuaren eskumenekoak dira. Badira ere, berehalako premiak tokiko erakundeetan kudeatzen dira, hala nola benetako harrera ematea eta integrazioa eta elkarbizitza aniztasunean gauzatzeko aukera. Autonomia erkidegoak gizarte zerbitzuen arloko eskumena du, eta euskal aginte publikoak dira pertsonen eta horiek osatzen dituzten taldeen askatasuna eta berdintasuna eraginkorrak eta benetakoak izan daitezen baldintzak sustatzeko eta oztopoak kentzeko neurriak hartu behar dituztenak. Xede honetan, hiriek eta udalerriek funtsezko zeregina dute. Horregatik guztiagatik udalak honako eskatzen dio Espainiako gobernuari. Bat, nazioarteko babesa aitortzeko estandarrak berma ditzala, Europako gainerako demokrazienekin bat etorriz. 2. Pertsona guztien asilo eskubidea ziurta dezala, hauen jatorrizko herrialdea edozein dela ere. Ukrainiako krisiak agerian utzi du borondate politikoa dagoenean nazioarteko babesa behar dutenak hartzeko mekanismoak egon badaudela. 3. Nazioarteko babesa eskatzen duten pertsonentzako harrera sistema malgutasuna eta iraunkortasuna ziurta dezala. Pertsonak ardatz dituzten gizarteratze prozesu eraginkorrak bermatu ahal izateko. Gure herrialdeko gizarte eta lan eremuko aldaketetara egokituko den sistema bat. Behar bereziak dituzten pertsonei arreta emateko bitarteko egokiak izango dituena, eta aldi berean pertsonen aniztasuna kontuan hartuko duena. Besteak beste, generoari eta sexu joerari dagokionez, erlijioari eta kulturari dagokionez, adinari dagokionez. 4. Tratu berdintasunari eta diskriminaziorik ezari buruzko lege integrala onar dezala, eta tratu berdintasunerako eta diskriminaziorik ezerako organo independentia bat sor dezala, diskriminazioaren biktimei arreta, laguntza eta erreparazioa emateko baliabide nahikoekin eta izaera eta eremu desberdinetako politika eta eragile diskriminatzaileak behatzeko eta haietan eragiteko ere. 5. Gizake salerosketan biktimak babesteko eta laguntzeko lege integrala onar dezala. Eta era berean, gainerako administrazio publikoekin du koordinatuta eta bere eremutik, udalak honako konpromiso hauek hartzen ditu. 1. Etxebizitza soziala eta gizarte hezkuntza, osasun eta kultura arloko baliabideak eta diru laguntzak eskuratzeko erraztasunak ematea, nazioarteko babes premiak dituzten pertsonen eta aberrigabeen zailtasunak aintzat hartzen dituzten irizpideak ezarriz, egoera bereziki ahulean dauden pertsonak kontuan hartuta, hala nola, genero arrazoiengatik jasarpena jasan duten edo indarkeria matxista jasaten ari diren emakumeena. 2. Gizarte prestazioak eskuratzeko irizpideak ezartzea horien lorpena erraztera begira, eta ez prestazioak etetera bideratuta. Esate baterako, jatorrizko herrialdean lortu ezin diren agiriak edo Espainiako estatuan ez dauden senideak salbuestea, izapideak arintzea eta komunikazioa hobetzea. 3.
Enplegu bilaketa aktiborako sarbidea erraztea, prestakuntza egoki publiko eta doakoaren bidez, bai tokiko hizkuntzak ikasteko zein etorkizunean enplegua lortzeko aukerak hobetuko dituen prestakuntza jasotzen jarraitu ahal izateko. 4. Osasun mentaleko arreta sarrerarako edo lan psikologikora zuzendutako taldeen parte hartzeko sarbidea erraztea, bizi izandako egoera traumatikoengatik errekuperatzen laguntzeko. 5. Diskurtso diskriminatzaile eta xenofoboei aurre egitea, prebentzio eta monitorizazio neurriak hartuz eta integrazio bizikidetza berdintasun eta diskriminaziorik gabeko planak eraginkortasunez diseinatu eta implementatzen direla bermatzea administrazioaren maila guztietan, ikuspegi komunitariotik eta beharrezko aurrekontu esleipenarekin. 6. Tokiko biztanlei zuzendutako sensibilizazio ekintzak gauzatzea, errefuxiatuekin eta migratzaileekin batera gizarteratzean eta elkarbizitzan eragiteko, hala nola zurrumurruen aurkako estrategien bitartez. 7. Diskurtso arrazista eta xenofoboen aurkako jarrera irmoa izatea, diskurtso politikoek immigrazioa instrumentalizatzen ez dutela eta gorrotaren bidez gizarte haustura sustatzen ez dutela zainduz. 8. Zerbitzu publikoetan diskriminazioaren eta tratu desberdintasunaren biktimei arreta ematea. 9. Memoria historikoaren balioa azpimarratzea, duela ez hainbeste gu ere erbeste izan ginelako, orain babesa izatea dagokigu. Interbentzioak? Bai, Anuska? Bai, guk orain irakurridan mozio honetan, noski, eduki hauek irakurrita eta testu hau kontutan izanik, udal gobernu bezala ezin diogu eskorik esan, hori argi eta garbi ikusten dugu. Baina bai, esan nahi duguna da, gogorarazi nahi dugu Euskadin, badagoela errefuxiatuen arretarako lan gune bat, gizarte erakundeen arteko mahai badago, errefuxiatuei arreta emateko administrazioen artean garatzen ari diren ekintzak koordinatzeko. Errefuxiatuen arretarako erakunde arteko mahai sozial honetan, Eusko Jaurlaritza dago, 3 aldundiak daude, Eudel daude, eta baita ere errefuxiatuen alde lan egiten duten hainbat erakunde. Besteak beste, zehar errefuxiatuak gaur mozioa ekartzen dutenak. Guk bai uste dugu, gaurko mozioa soilik zehar errefuxiatuaren izenean dator, uste dugu indar gehiago izango lukeela horrelako gai garrantzitsu bat mahai horren babesarekin etorriko izan balitz, baina esaten dudan moduan guk edukia ontzat ematen dugu, baina uste dugu ez dela bidea ona izan, eta beraz abstenitu egingo gara. Mila esker. Bez interbentziorik? Bai, Maider? Harritzen nauzatik bozera lamale batzordean esan zauiena, egongo zinetela. Hala eta be, guk gogorakarri nahi dugu, konkretuki bidasoan ematen ari da errealidadea. Uste dugu, bai, mai horrek edo esan dituzun entitate guzti horrek bere biziko garrantzia jarri behar dutziela gai horri. Ze azken aldian, ez baldin bada astero, hilero pertsona bat hiltzen da errekia pasauguran iparraldera. Eta uste dugu egoera oso larria dela. Guk alde bozkatuko dugu. Besterik? Mozioa bozkatzera pasatuko gara. Mozioaren alde, mozioaren aurka, abstentzioak. Hamabi abstentzio eta 9 baiezko. Onartuta gelditzen da. 12. puntuan, Alfonso 8. kalea, Arrasateko kale izendegitik kentzeari buruzko mozioa, Sustarrak Errotuz taldeak aurkezturikoa. Hemen, Sustarrak Errotuz taldeko kideek hitza hartzeko idatzia egin dute eta beraz zuena da hitza. Bai, arratsalde on danoi. Nire izena Valentin Tramonda, Arrasatearra naiz. Sustarrak Errotuz taldeko parteidea naiz eta pleno areto honetan nire agerraldiaren helburua gure kulturtaldeak Arrasateko udalbatzari aurkeztu dion mozioaren inguruan labur-labur hainbat zertzelada ematea da.
Gure sorreratik udalaren laguntzarekin urtero hainbat jarduera antolatu izan dugu, eta aurten, dakizuenez, aspalditik lantzen ibili garen Arrasateko oroimen historikoarekin lotura duen proposamena daukagu. Alfonso Zortzigarrenaren kalea Arrasateko kale izendegitik kentzea. Gai hori landu dugu eta udalbatzari mozio bat aurkeztea erabaki genuen. Herriko kultur elkarte ugariri honen berri eman diogu eta udaleko kultur batzordeko partaideekin ere izan gara gure proposamena azaldu eta partekatzeko. Landutako dokumentuak zuen eskura jarri ditugu, gure proposamena ikuspegi historikotik aztertuz. Mozioak, aipatutako izenburu horretaz gain, beste 3 proposamen ere baditu, izendatuko ditut orain banan-banan. Lehenengoko eskaera da, hain justu, oroimen historikoaren izenean, Alfonso Zortzigarrena kalea, Arrasateko kale izendegitik kentzea. Izan ere, 1200 urtera arte, Lehintz bailara osoa, Arrasate barne, Nafarroako erresumaren baitan zegoen, eta Gasteizko setioaren ostean, Gaztelar erresumak Alfonso Zortzigarrenaren bidez konkistatu zituen Nafarroako, Gipuzkoa, Komatxo artean, Araba eta Bizkaiko eskualde batzuk, eta harrez gero Gaztela eta gero Espainiako erresumakoa da ofizialki. Hainbat urtetan historiografia ofizialak konkistaren gaia aztertzerakoan, Gipuzkoa Gaztelara erresistentziari gabe entregatu zen ala konkistatua izan zen argitzeko. Historiagile ugarik, bortizkeriaren erreferentzia eta testuen azterketa zein itzulpenak kontutan hartuta, konkistatua izan zela mantentzen dute. Badira beste batzuk berriz, borondatezko entrega aipatzen dutenak. Nola nahi, egun, kolaborazioaren teoria mantentzeko ez dago inolako froga zehatzik, eta tartean, konjeturak eta dokumentu falsifikaturen bat, besterik ez. Horre guztiak, erresistentziaren teoria sostengatzen du zalantzarik gabe. Egun, Arrasateko herriaren kale izendegian Alfonso Zortzigarrena kalea dago. 1200 urtean Arrasate konkistatu zuenaren erregearen omenez hain zuzen ere. Eta hori, oroimen historikoaren izenean hor mantentzea, onartezina eta mingarria dela gure herriarentzat deritzogu. Badakigu, Arrasateko udala kale izendegia berdintasun ikuspegitik lantzekotan dabilela, eta horregatik hain zuzen ere ez dugu proposatu ordezkoa izango den izenik. Testinguru honetan, udalak kale izendegia berdintasun ikuspegitik aztertzeaz gain, oroar, oroimen historiko ikuspegitik ere aztertu beharko luke gure iritziz, eta gure proposamena urratz xume bat besterik ez da lanketa horiek abian jartzeko. Esan dugu beste 3 proposamen ere egin genituela, eta bigarrenak dio, udalari eskatzea bere kultura sailaren bidez Gipuzkoako Foru Aldundiarekin harremanetan jar dadila, zeren bertako beirategi batean Alfonso Zortzigarrenarekin loturik dauden egintza historikoak eta historia kronologiak azter ditzaten. 1200 urtean Gipuzkoako foruak ez zeuden. Gipuzkoa berez ezen existitzen, eta Alfonso Zortzigarrena urte hartan gainera Arrasaten izan zela foru hoiei zin egiten ez dago kontrastaturik. 3. proposamen edo eskaeran, portaloi aldearen horman plaka bat jartzea eskatzen dugu, edo proposatzen dugu, non jasoko den Arrasate konkistatua izan aurretik Nafarroako Arzorozia, Aitzorrotzia, izeneko tenentzian zegoela. Plakak gainkaldean Nafarroako bandera izango luke eta testu honekin. Gaztelaren konkistaren aurretik Arrasate, Arzorozia, Aitzorrotzia izeneko tenentzian kokatua, egitura bateratu batean zegoen antolatua, Nafarroako erresuma. Eta bukatzeko 4. proposamena, 2022ko uztailaren 19an, gaur, hain justu,
500 urte betetzen dira Gaztelako ejertzitoak Amaiurreko gaztelua konkistatu zuenetik, non bertan modu heroiko eta duinean Nafarroako erresumaren independentzia defendatzen hainbat nafar izan ziren. Hori dela eta horren omenez, uztailaren 19 gaur, Nafarroako bandera udaletxeko balkoian jartzea eskatzen dugu. Eskerrik asko. 1100 urtera arte Lehintz bailara osoa Arrasate barne Nafarroako erresumaren baitan zegoen, baina 9 hilabetez iraun zuen Gasteizko setioaren ostoan, Nafarroaren Gipuzko, Araba eta Bizkaiko eskualde batzuk konkistatu zituen Gaztela erresumak Alfonso VIIIaren bidez. Izan ere, garai hartan, ezagutzen dugun Gipuzkoa esen existitzen, eta bere lurraldean 3 entitate zeuden, Aitzorrotzia, Tierra de Ipuzkaia eta San Sebastian, eta 1100eko konkistaz geroztik Gaztelako eta gero Espainiako erresumakoa da ofizialki. Gaztelako Alfonso VIII erregeak, 1104 urtean, hiltzorian zegoela, berak Nafarroari bidegabeki konkistaturiko lurrak, Araba, Gipuzkoa, Durangaldea, itzultzeko Nafarroako erresumari bere testamentuan jasotzeko agindu zuen. Baldintza bakarra jarri zuen, errege Nafarrak Alfonso VIII eta bere semea ez erasotzea, baina sendatu zenean bertan bera gelditu ziren nahi horiek. Halaber, Pedro Gaztelako erregeak eta Carlos Bigarrena Nafarroako erregeak 1366ko iraiaren 23an Liburneko tratatua sinatu zuten, non Nafarroako erresumak 56.000 urrezko florinak jasoko zituela eta Gaztelako erresumak konkistaturiko Gipuzko, Araba eta Errioxako lurrak itzuliko zizkiola Nafarroari, baina tratatua esen gauzatu. Hainbat urtetan, historiografia ofizialak konkistaren gaia aztertu du. Gipuzkoa, Gaztelara entregatu zela erresistentzari gabe eta konkistatua izan zela argitzeko. Baina historiagile ugarik konkistatua izan zela mantentzen badute ere, bortizkeriaren erreferentzia eta testuen azterketa zein itzulpenak kontuan harturik, beste batzuk berriz borondatezko entregarena aipatzen dute. Nolanahi ere, gaur kolaborazioa teoria mantentzea posible izango balitz, ez dago inolago froga zehatzik horretaz, eta tartean, konjeturak, dokumentu faltsifikatuak besterik ez daude. Horrek guztiak erresistentziaren teoria sostengatzen du zalantzarik gabe. Era berean, 1200eko konkistaren erreferentzia, Ximenez Derrada Gaztelako erresumaren historiagileak 1253an latinez idatzitako De Rebus Hispaniae liburua izan da, eta sarri epatu izan da, konkistaturiko gaztelu eta otorlekuen zerrendan arsteri buruzko erreferentzia ezela agertzen. Soilik Aitzorrotzekoa. Kontua da, hainbat historiagile garaikidek, testuan, Aitzorrotzia agertzen dela azaldu dute. Bereien iritziz, tenentziaren ardurapean gelditzen zen esparrua zen. Lehintz baiara, Oñati, Soraluze Bergara eta ia Kantauri itsasoraino iristen zen lur franja estua. Dependentzia eklesiastikoari dagokionez, Kalahorrako hartzapezpikoarekin loturik zegoena. Hainbatek ere, Aitzorrotzia izena aipatzean propio Arrasatekin lotzen dute. Izan ere, honekin loturik nabarmentzekoa da aipatzea, duela 3 hamarkada, Colección de Documentos Medievales de las Villas Guipuzcoanas bilduman, Idoia Arri eta historiagileak ezagutarazitako agiri bat, 1352 urtean datatua dagoen traslado del fuero de San Sebastián sacado a petición del Consejo de la Villa de Getaria izenburu duen dokumentoak horrela zioen. Don Alfonso de Castilla, que Dios perdona, que la dicha villa conquistó. Jatorrizko agiriaren kopia eskatu zion Madrilgo Errege Akademiari eta bertan, hitzaurrean SS konkistaren gertaera ontzat ematen da, eta eskerreko aldean ohar bat, konkista de SS jartzen zuen. Ikusirik Donostia 1100eko Gipuzkoaren konkistaren barruan izan zela eta aipaturiko dokumentua 1991tik aurrera historialagileek dokumentua ezagutu zutela eta hainbatek ez zutela aipatu nahi izan informazioa, ematen du informazioa historikoki eskutatzen ibili dela. Bestalde, Arrasteko herriaren historia gertaera batzuk jasotzean, Sancho Abarka, Gaztelekua, hainbat idazlek aipatu izan dute tradizio bulgarrean oinarritzen direla, baina gero, gertaera hori historian oinarriturik
Ez dagoenez, herri sinismen bat dela aipatzen zuten, eta horren ondorioz ezinezkoa zela onartzea. Ez dakiguna da, historikoki nork erabaki zuen hori, edo zer nolako historiografia jarraitzen zen hori erabakitzeko. Ez onartze hori aldiz, ez da gertatu Alfonso VIII errege konkistatzaileak 1200 urtean, Gipuzkoako fueroak Arrasaten sinatu omen zituela kontatu dutenean. Egun, egintza horren euskarria Diputazioko beirategi batean islatuta omen dago, eta horretaz, bi gauza nabarmendu behar dira. Garai hartan Gipuzkoako foruak ez zeudela, eta urte hartan Alfonso VIII errege gaztelarra Arrasaten izan zela kontrastaturik ez dagoela. Goian aipaturiko pasarte historikoak gure herriari dagozkionak dira, herriaren oroimen historikoaren parte, eta herri baten iraupenerako etengabe eraiki beharrekoak. Ezinbesteko prozesua baita gure identitatea garatzeko. Egun, Arrasteko herriaren kale izendegian Alfonso VIII kalea dago. 1200 urtean Arrasate konkistatu zuenaren erregearen omenez hain zuzen ere, eta hori oroimen historikoaren izenean hor mantentzea onartezina eta mingarria da gure herriarentzat. Horrela gauzak zer eskatzen dugu. Proposamenak: A. Oroimen historikoaren izenean Alfonso VIII kalea Arrasteko kale izendegitik kentzea. B. Udalari eskatzea bere kultura sailaren bidez Gipuzkoako Foru Aldundiarekin harremanetan jar dadila, bertan beirategi batean Alfonso VIII loturik dauden egintza historikoak eta historia kronologiak azter ditzatela. 1200 urtean Gipuzkoako foruak ez zeudelako, Gipuzkoa berez ezen existitzen, eta Alfonso VIII urte hartan Arrasaten izan zela foru horiek zin egiteko kontrastaturik ez dagoelako. C. Portaloi aldearen horman plaka bat jartzea, non jasoko den Arrasate konkistatua izan aurretik Nafarroako Arzorozia Aitzorrotzia izeneko tenentzian zegoela. Plakak gaikaldean Nafarroako bandera izango du eta testua hauxe da. Gaztelaren konkistaren aurretik Arrasate Arzorozia Aitzorrotzia izeneko tenentzian kokatua, egitura bateratu batean antolatua zegoen. Nafarroako erresuma. D. 2022 uztailaren 19an 5 urte betetzen dira, Gaztelako ejertzitoak Amaiur gaztelua konkistatu zuenetik, non bertan modu heroiko eta duinean Nafarroako erresumaren independentzia defendatzen hainbat nafar izan ziren. Hori dela eta horren omenez uztailaren 19an Nafarroako bandera udaletxeko balkoian jartzea. Interbentzioak? Ez, bai Anuska? Bai, lehenik eta behin mila esker, hitz hartu duen pertsonari barkatu ez nahi zuri izenarekin geratu. Valentin, eskerrik asko, osoko bilkura honetara zuen emozioa defendatzera eta honen berri emateagatik, mila esker. Eta baita eskerrak eman zuei elkartari, gurekin baita, uste udal gobernuakin, baina kultura batzordeko kide bakoitzarekin egon zarate, gure alderdiko kidearekin baita ere, eta eskertzea hartu dezuten lana, mozio legitimoa, guztiz legitimoa den mozio hau asaltzeko, ez? Asaltzeko. Zuek ere dakizuten bezala, guk maigainean hau izan genunean, gure artean udal gobernu bezala hitz egin dugu gure artean, eta uste zuek gure alderdiaren dei bat jaso zenuten, eta guk adierazten genizuena zan, eskatzen genizuena zan, hobesan da, eskatzen genizuena zan, horrelako mozio bat non izen aldaketa bat eskatzen duen, honen inguruko eskaerak etorkitzunean nola antolatu, eta horrelako gai bati nola erantzun gaiak garbi izateko, guk eskatzen genizuena zan mozio honetan, barneratzea lanketa hori, non lanketa baten bidez, batzorde baten bidez, horrelako eskaerak nola landu, araudi bat edo protokoloren bat, edo zer bat izatea izen aldaketen arira, batez ere horrelako eskerak totozenean nola landu, eta zer erantzun eman, balorazio bat eman, eta zer erantzun lantzeko, ez? Guk gure eskaera hori partekatu genuen zuekin,
guk zuen erantzuna jason genuen esanez, etzen utela ikusten, eta guk baita, adierazi genuen zuen, guk bai ikusten dugu horrelako eskaren aurrean, falta zaigula lanketa prozesu bat, prozedimentalizazioaren bat, protokoloren bat, zerbait. Eta horregatik hori da arrazoia, nun guk urrengoko mozio bat sartzen dugu, horrelako eskarak datozenean, benetan izan dezagun udaletxean, nun landu, nola landu eta ze erantzun eman. Beraz, guk gaurkoan ezezkoa ematen diogu mozio hori, espero deguna da guk urrengoko mozio badaukagu eta lanketan gaude eta badaukagu proposamen bat urrengoko bozeramaile batzordean zehaztuko deguna oposizioari horrelako gaiak nola landu, eta espero dugu alik eta laskerren horrelako batzorde lanketa bat prozedimentalizazioa eraikitzea, sortzea, eta horrelako gaiei erantzun bat emateko gaitasun bat izan dezagun udaletxe moduan. Besterik ez, mila esker. Bai, Maider? Bueno, nik bestegunean Eba Buinek bozeramale batzordean bota zauen bezala, edo niri adierazi zuzten bezala kriterio onarekin ezaguzten, zuek ez dozuen nien nahi mozio bat aurrera ateratzea kontramozio bat ipintzen dozue. Gai honekin indan bezala, eta gero urrengo mozio guztiekin gertatzen den bezala. Mozio bat sartzen dugunerako, kontramozion. Zuek hau ez dozue onartzen, eta urrengoa nahi dozue guk onartzia. Urrengoa, aurreratuko naz, da zuen mozio bat, nun esaten den, nola protokolarizatu edo prozesatu behar dien kalien izenen aldaketak. Eta horretarako esaten duzue batzorde bakoitzara joan biedala, dokogula 12 bai batzordetik gora, eta landu behar dela batzordietan. Baina kasualidadez, hau, orain okurri jatzue. Zetik, udal honetan, baina bider aldatu die kalia eta plazen izenak. Zuek aldatu izan zuen edo jarri Arizmendiarri eta plaza, eta etzan inolako lanketarik izan. Inolako lanketarik izan. Gure garaian, aldatu zanean Maixo Arano eta Garzia Maestraren kalea, zuen taldeak, Maria Bozeramale, ez zuen eserrezan, ez zuen lanketarik eskatu. Guk uste dugu, zuen urrengo mozioa dala, apur bat, zuen aurpegia zuritzea, gai hau momentu baten erabaki horra izan daitekeelako eta sakona gure herriarentzat. Guk uste dugu oso garrantzitsua dela, eta bertan esaltzen eta saltzen dien egitate historikoak errekonozituak izan behar diela. Orduen, uste dugu, boskatu beharrian ezeskua eta listo, sartzen dozue koletilatxo bat, esanez, protokolarizatu ingo dela, batzordietara joango dela, baina ez dago eseperik, ez dago ze protokolo jarraituko diren, ez dago eser. Osea da, utzak, beti botatzen dienak, begira, bonsoio bat ipintzen dugu, eta gureko geuke, urrengo danok etortzia plastikozkoak ez dien izango botelinekin, adibidez, ez? Ez da hori, ez da zehatza, ez die hitz utzak, landuko dugu, batzordetan, protokolarizatuko dugu, eta bizen bitxartean aurrera pasatzen die egunak eta egunak. Eta uste dugu, dala zuen aurpegi zuriketa bat, berez mozio hau ez irtetzeko, eta noski zuena irtetzeko. Eta holan urrengo mozio guztiekin. Bai, Eba? Bai, nik eskerrak ematea elkarteari proposamen hau plenora ekartzeagatik eta batez ere talde politiko guztiekin egoteagatik honek emandigulako aukera zuen lana lasa irakurtzeko. Oroimen historikoa, egia justizia eta erreparazioa esaten dugunean hau ere bada. Eta 2022an gaude eta bada garaia, ez, berrikusketa hau egiteko. Maiderrek esaten zuenaren ariera, publikoki salatu nahi dugu gobernu honek dauzkan irizpide selektiboak. Aurretik ere, kulturtalde bat egin zuen proposamen bat, kasu honetan kuadro bat jartzeko, eta kasu honetan EAJak mozio bat aurkeztu zuen, mozio baten bitartez jarri zen, eta erabaki zen kuadro hau jartzea,
eta gainera alkatearen kalitatezko bozka erabiliz. Eta kasu honetan, beste elkarte baten eskaeraren aurrean, suposatzen dut gutxiago gustatzen zaizuela, baina batzorde berezi baten beharra eta kasualitatez pleno aretoko parekidetasuna falta ez lantzeko estrategia berdina jarraitzen duzu. Kasu honetan ere eskatzen duzu batzordetik pasatzea eta mahai bat eratzea, baina zuei komeni zaizuenean, zuzenean eta mozio baten bitartez egiten dituzue gauzak pleno honetan. Ez daukazue sinesgarritasunik gure ustez, eta kriterio falta hau posten gara orain konturatzea ez dagoela kriterio argi bat, baina behintzat jokatu dezakezue orain arte jokatu duzuen bezala. Eskerrik asko. Bez interbentziorik, bai Anduska? Bai zehazteko, Amorrez Andrea, hurrengoko bozeraren batzordean gure proposamen zehatza azalduko dizuegula. Proposamen zehatza gai hau nola lantzeko, nola proposatzen dugun. Ze batzordetan eta ze pausuera mandata dana. Hurrengoko bozeramaile batzordean. Eskertzen dutut, zatik hori izan zen eskatu gauena. Hurrengoko mozioak ez dauko zuntzik. Eta astu jate bai eskerrak emutia. Mozioa bozkatzera pasatuko gara orduan. Mozioaren alde, mozioaren aurka. 12 ezezko eta 9 baiezko. Ez da onartzen, 13. puntuan, herriko kalen izenak aldatu aurretik, lanketa berezia egiteari buruzko mozioa, EAJak eta PSE udaltaldeek aurkezturikoa. Arrasatek udalak mozio bat jaso du Sustarrak Errotuz Kultur taldearen eskutik. Alfonso Sortzi kalea Arrasateko kale izendegitik kentzeko, beste hainbat eskaera medio. Kale izendegian aldaketak egin aurretik komenigarria da azterketa eta lanketa sakonak egitea. Izan ere, izendegiaren aldaketek bertan bizi diren herritarren hainbat esparruetan ondorio zuzenak ekartzen ditu, dokumentalak eta abar. Horregatik, Arrastek udalak hurrengo mozioa onartzen du kale izendegian inolako aldaketak egin aurretik hainbat pausu jarraituak izan daitezen. Bat, kale izendegiko aldaketak gaiaren arabera dagokion batzordean landu beharko dira aldez aurretik. Bi, adituen mahai bat osatuko da, proposatzen diren aldaketak aztertu eta balorazio txosten bat egin dezaten. Proposatzen den gaia kontuan hartuta, gai horren inguruan adituak diren pertsonak izendatuko ditu udalak mahaia osatzeko. Mahaiak genero ikuspengia beteko du. 3. Inguruan bizi diren herritarren parte hartzea sustatuko da prozesuan. Izan ere, kale izendegian aldaketak egitea ondorio zuzenak dakartza bertan bizi diren herritarrentzat. Interbentzioak? Anduska? Soili berrestea aurreko puntuan, bi mozioetaz hitz egin dugunez, berrestea kontziente gara mozioa oso zabala geratu dela, eta berrestea esan dudana hurrengoko bozera baina batzordean, udal gobernuaren proposamen zehatza aurkeztuko dizuegu, gai hau nola landu azaltzeko, mila esker. Maider? Bai, berresten dut esan dutena, bai, azkean nien arpegi zuritze bat da, zetik errespetu euki izan bazauen Sustarrak Errotuzei, aukera bat izango litzake eskatzia beraien mozioa ez aurkeztea gaur, erretiratzea, eta hitza eman hurrengo batzorde horretan landuko zala mozio hau. Baina horretaz urruti gauzenez, eta badakitzetenez berez zerixo ez duzuela hartu mozio honen zuntza, hori posibilidade bat, aukera bat izango litzake, ez? Jake hitz egiten egon zarien beraiekin, esatia ez aurkeztu mozioa gaur, eta hurrengo, hitza emuten dutzuegu, aztertuko dugula, baina, ja mozioa pasau da, eta zuek eseskoa bozkatu duzue. Bai ez adiraztea, uste dut nik ez nun izane, konkretuki nik ez nintzen izan pertsona zuekin hitz egin zuna, baina uste dut gai hori hitz egin zala, dana bai berresten dugu, lanketa prozesu hau proposatzen dizueguna, martxan jartzen danean noski baietz, mozio hau lantzeko guztiz prestutasun guztia. Mozioa bozkatzera pasatuko gara. Mozioaren alde, mozioaren aurka. Hamabi baiezko eta 9 ezezko.
Onartua gelditzen da, 14. puntukoan, Osakidetzako herrietako ambulatorioen itxieraren aurkako eta osasun sistema publikoa indartzea eskatzeko mozioa, EH Bildu udaltaldeak aurkeztutakoa. Osasun sistema publikoan Osakidetzan gertatzen ari dena ez da berria. Azken urteotan Eusko Jaurlaritzak hartutako erabakien ondorioa da. Etenik gabeko arreta guneak, PAK delakoak itxi dira edo ordutegiak murriztu dira. Osasun etxeetan izugarrizko profesional gabezia dago eta ondorioz profesional batek gainerakoen agendak bete behar izaten ditu edo egunerotasunean 45 kontsulta izaten ditu. Egoera horretan ezinezkoa da pazientei kalitatezko arreta bermatzea. Hainbat eta hainbat osasun etxeetan bizitza osoan izandako zerbitzuak ixten edo murrizten ari dira. Kontsulta presentzialak lortzea gero eta saiagoa izaten da. Atzerapenak nabarmen areagotu dira. Adinekoen eta kronikoen jarraipenerako gero eta zailtasun handiagoak. Osasun sustapena bertan bera geratzen joan da edo ez da behar bezala garatu. Hau guztia ez da pandemiaren errua, ez zen pandemiarekin hasi. Murrizketak eta planifikazio eza eta osasun sistema publikoa pribatuaren mesedetan ahultzeko estrategia aspaldiko kontuak dira. Osasun sistema publikoan ematen diren atzerapausoak gero eta nabarmenagoak izan dira, bereziki 2018tik gaurdaino. Eta guzti honen ondorioak herritarrek, pazienteek jasatzen dituzte, are gehiago herri txikietan. Pandemian denok ikusi dugu zein garrantzitsua den kalitatezko lehen mailako arreta izatea, baina sistema hori indartu beharrean Jaurlaritza kontrakoa egiten ari da. Herri txikietan medikura joateko beste herri edo hiri batera joan beharko dute. Hori ez da aldaketa kultural bat, oinarrizko eskubide baten aurkako eraso bat baizik. Pertsona guztio kalitatezko arreta sanitario publikoa jasotzeko eskubidea dugulako, eta hori da orain arriskuan dagoena. Hori dela eta Arstek udaleko udalbatzak, bat, Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio urte osoan zehar, udasaioan barne, udasasoian barne, herri honetako osasun sistema publikoak eskatzen dituen zerbitzuak bermatu ditzala. Bi, Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio lehentasunez mediko egoiliarren kontratazio eredua aldatu dezala, kontratu egonkorrak eta lehen arretan euren garapen profesionalerako ibilbidea ahalbidetuko dutenak bermatuz. Halaber, gainerako osasun profesionalen kontratazio baldintzako hobetzeko xedearekin, aztertzea Osakidetzan kontratazio irizpideak aldatzea, beti ere, egonkortasuna eta garapen profesionala sustatuz. Horrela, Osakidetza erakargarriago bilakatzeko eta indartzeko. 3. Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio lehen arretako eskaintzen duten mediku, erizain eta gainerako osasun profesional kopurua handitu dezala. Disiplina anitzeko lantaldeak sortuz, non beste profil profesional batzuk txertatuko diren, hala nola, geriatrak eta fisioterapeutak. Interbentzioak, Maider? Bai, bakarrik esatia, hitzartuko tela gero sakon hau zuen kontramozioan, eta zelabait gogoraraztia eskatzen dugun bakarra dela. Urte osoan egotia, osasun zerbitzu hauko pertsonala gure bertako eta goiena guztirako dan ospitalian, kontratu egonkorrak izatia eta osasun profesional kopurua handitzea. 3 gauza horreik eskatzen ditugu. Berriz esaten dut, herri honetako sistema publikoa garantizatzeko uda sasoi guztian eukitzia profesionalak lanian, beraiek eukitzia kontratu egonkorrak eta osasun zerbitzu lehen mailakoetan egotia profesionalak gure herritarrak aten diruten. Horrek dira eskatzen ditugun 3 puntuak. Bai, Anduzka? Maider, 3 puntu horiek badira eta oraintxe bertan, 2. puntu honetatik, egoiarren kontratazio eredua aldatu dezagula edo kontratazio irizpideak aldatzea hori bertan bera geratzen badezute, guztiz ados gaude. Zuke orain irakurri dituzun 3 puntu horiek badira, udal gobernu honek baiezko boroi emango dio horri. Zikusten badezute zuen lehenengoko puntua eta 3. puntua gurean berdina dago. Eta guk ere kontratazio baita enplegu egonkor eta kalitatezkoaren premia ikusten dugu. Baina gure puntua da, hori oraintxe bertan esaten badegu zute, bakendu kontratazio irizpideak aldatzea, oraintxe bertan onartzen dugu. Aldot? Inoiz ez dugu aldatuko puntu hori, ze ezinezkoa da
gaur egun dauzen kontratu ereduak mantentzia, zedaz erintzainak daukiela 2 egunetako kontratuak, daukogu 3 erizain urgentzietan, eta daukien kontratuak die, jasanezinak. Orduen, puntu horri ezetza emungotzau, ja. Ezin dugu bertan bera itxi hori. Eta ikusten baldin badozu ero, bakoitzak eukitzen baldin badau, bere inguruan, zelako kontratuak egoten dien momentu honetan Osakidetzan, esatia, etzeusiela ados, kontratuen mota eta kontratuak egiteko modu juridikoarekin bat, guk horrei ezin dut bukatu. Guk hori ezin dugu bertan bera itxi hori, zetik hori da pertsona bakoitzak eta langile bakoitzak daukon eskubidea. Eta momentu honetan, osasun publikoan dausen langileriaren lan baldintzak, ez die onargarriak. Barkatu Maider, baina pizkat kontzeptuak uste dut, errespetu osoz, nahazten ari zarela, guk ere dakarkigun mozioa, baina ez dakit igual hitz egiten dugu gero edo orain, edo bestela biak nahazten ditugu, baina guk bai eskatzen... Dut osatik ez dotzazu adostasunezko... Bueno, bale, baina bai geratu nahi deguna, argi eta garbi geratu dadila ere, guk ere argi ikusten deguna da, behar dela, derrigorrezkoa dela, baina ezke gaur-gaurkoz ja osasun sailetik, guk ere eskatzen diogu osasun sailari, legealdi honetan hartu zituen konpromisoak bete ditzala, eta bete ditzala enplegu egonkor eta kalitatezkoaren alde. Noski baietz daudela gabezia handiak, eta gainera horren pandemian argi eta garbi ikusi ditugu guztiok, gutako guztiok ziur nago. Eta guk ere alde eta eskaera hori luzatzen diogu osasun sailari, hartutako konpromisoak bete ditzala. Batez ere. Badozu guazen irakurtzera eta gero eztabaidatzen du. Bai, barkatu. Gero komentatzen ditu. Beste interbentziorik, Eba? Bai, nire ustez oso egoera larrian dago gure osasun publikoa horrela ibiltzeko, mozio eta kontramozioekin, ez? Bozera maila batzordean galdetu nion gobernuari ea hitz egin behar zuen edo ez bilduko kideekin adostasuna lantzeko eta gobernuaren erantzuna izan zen ezetz. Ez dakit zertara datozen orain negoziazio hauekin estremis eta hemen ikusten dena da gaiak ez direla seriotasun batekin hartzen eta gobernuak ez duela oposizioarekin hitz egiten. Eta horregatik daukagun mozio bat eta kontramozio bat ondoren. Besterik ez. Eta penagarria dela gai garrantzitsu honekin maigainan daukaguna ez, horrela ibiltzea. Bai gogorazte hauen Andrea, alderdi guztiok daukagula eskubide osoa gai berdinaren inguruan mozioak adierazteko. Hori garbi geratu dadila, guztiok dauzkagula. Eta egia da bozera maile batzordean, Morras Andrea, nik esan izula, guk puntu batzuk zeudela gurean berdina eta gonbidatu zintudan gurera batzeko, esan zidan ez, eta guk ni ere ez naz batzen zurera. Ez que hori da. Ez da egia. Esan izun Maider gonbidatu zaitez. Zirela eta etzeukozula ezer nerekin hitz egiteko. Puntu bat kontrajarria da. Nostazun gonbidatu zuriari baietz esateko. Bai, eta esan nostazun ez, aktan egongo da. Lehenengo esan nostazun kontrajarriak zirela eta ez zenutela negoziatuko. Eta gara nostazun, esan baietz guriari. Bai, Eba, barkatu. Datu objektibo bat, EH Bilduk erregistratu zuen ekainak 28 eta zuen erregistroa ekainak 30, 2 egun geroago. Nahiago duzuen mozioak erregistratu gurekin hitz egitea baino. Besterik ez. Bozkatzera pasatuko gea. Mozioaren alde, mozioaren aurka... 12 ezezko eta 9 baiezko. Ez da onartzen, 15. puntuan, osasun sistema publikoa indartzeko mozioa, EAJ eta PSE udaltaldek aurkezturikoa. Arrasateko udalak eskatzen dio osasun sailari herrialde honetako osasun sistema publikoak urte osoan eskaintzen duten laguntza berma dezala, baita udaldian ere. 2. Arrasateko udalak eskatzen dio osasun sailari urtero eskain dezala egiaztatutako prestakuntza eskaintza guztia. Datozen urteetan profesionalen eta Osakidetzako profesionalen arteko belaunaldi txandari erantzuna ahal izateko.
Era berean, osasun sailari eskatzen dio, prestakuntza amaitzean kalitatezko enpleguaren aldeko apustuaren parametroen barruan, lan kontratu bat eskain diezaiela Euskadiko osasun arretako sistema indartzen jarraitzeko, beharrezkoak diren pertsona guztiei. 3. Arrastek Udalak osasun sailari eskatzen dio Osakidetzako plantilla berritzeko, egonkortzeko eta beharrezkoa den neurrian handitzeko politikokin jarraitzeko. 12. Legegintzaldirako gobernu programako konpromisoak betetzeko. Eta ildo horretan, lehen mailako arretari dagokionez, plaza hutsen eskaintzari usteko eta zabaltzeko estaldura indartzeko. Era berean, lehen mailako arretako estrategian, fisioterapia, farmazia komunitarioa, aurreikusitako profil profesionala berriak implementatzen jarraituko du. Osasunaren zaintza integrala hobetzeko apustuan. 4. Arrastek Udalok osasun sailari eskatzen dio amaitu ditzala jada onartuta eta edituta dauden lan deialdi publikoen prozesuak, plantillen jarraitutasuna eta egonkortasuna bermatzekoa. Eta aldi berean, lanean jarri dezala hurrengo urterako lepak eta deialdiak onartzeko. Behin-behinekotasuna murrizteko eta enplegu egonkor eta kalitatezkoari laguntzeko konpromisoan. Interbentzioak, Anuska? Bai, ez naiz asko luzatuko, bakarrik 3 mezu. 1. Osasun publikoa bai. 2. Osasun publikoari eskaera irmoa guk proposatzen dugu. Dauzkan konpromisoak legealdi honetan udal gobernuan beraien programa gobernuan dauden konpromisoaiek bete ditzatela, beti ere enplegu egonkor eta kalitatezkoaren alde beti. Besterik ez, mila esker. Bai, Maider? Bai, bueno, guretzat ez da sinesgarrixa. Ez da sinesgarrixa EAJak eskatzea EAJari egiten ez da biena. Eta ez da sinesgarrixa PSek eskatzea PSeri egiten ez da biena. Osea, hori da, ingozu hau? Ingozu, ez, osea, a ber, guazen izaten serixuak. Osasun gintza publikoa krisisian dau. Eta ustutzen ari zarie. Zerbitzuz ustutzen ari zarie, baina hau ez da gertatu pandemiatik ona. Hau gertatu da 2012tik herri honetan. Guk daukagu zorionez goiena eskualdeko ospitala. Hemen, 2012an, lehenik eta behin, ospital hori sekula ez da bete 100%. Eskatu edo eskaini zien zerbitzu guztiak inoiz ez die bete izen. Eta hori parlamentura eramana izan da 2012an. Noiz? Erresonantzia magnetikoen makina bat ekarri behar izan zaudenien kamioi bat subkontratatuta zerbitzu hori. Hor ja, hasi ginen, ja, osasun publikoari min egiten. Eta usteot hor dauela ondioen makinea. Edo ez dakit. Bueno, 2012an, bai medikoen sindikatuak, bai labek, bai UGTek eta bai elak parte hartze interbentzio bat eukizaudien parlamentuan Rebeka Uberaren bitartez. Eta konkretuki, Arrasateko ospitalaren arazoari, edo Arrasateko ospitala pairatzen ari zan egoeraren aurrian. Bereiek esaten dute urrengoa. Dau defizit presupuestario bat Arrasateko ospitalian. Eta orduan, horrek ekartzen dau, pertsonalien be defizit, pertsonalaren defizita egotea. Eta hori dau, 2012an, ja, parlamentuen sartuta. Parlamentuan sartzen dienien, Blanca Ronkalek atenditzen diote eta zuen partidoko ez dakizeinek. Zuek bezala orain, asko eskatu zuten, asko hain zuten eta ez zuten egin ezebez. Ez daukogu, egindu zien, ez zerbitzu alergiologikorik, ez kardiologikorik, ez digestiborik, ez anestesistarik, ez dermatologorik. Seksinuak, ez medikuak. Urgentzietan, gabetan, dauz, 2 edo 3 mediko lanian, 2 edo 3 erizain, eta 2 auxiliar. 2012an, ja esaten ari dira, ezinezkoa dela atenditzia jendia ondo ospital honetan. Eta orduen ja, EH Bilduk eskatu zuen, osasungintza publikoa indartzea. Honek ekarri dau, izugarrizko arrisku egoerak pertsonendako, gure herritarrentzako eta gure bailaran bizidien pertsonegekiko. Eta hau dara dokumentauta dau, ez da nazela muy lista. Zerbitzu horreitatik izan die ezabatuak anatomia patologikoa, itxuraz oso garrantzitsua dela,
laboratorioaren zati bat, eta esterilizazio sexinua. Honek kendu indie, azkenengo urtietan. Badauz profesionalak itxen dauen alan, hemen euren jardunaren 20%, eta adibidez txagorritxun 80%. Orain egorkortze plazak hasi dienien, opeak egin da egin, ez da izan zuen arderdiak sinisten dauielako horretan. Izan da, Europak belarritik tiratu gaitxuelako eta esan duzkoelako ez dauzela egonkortuta egon biedanak eta dauzenez egonkortuta lanpostuak egin baten, portzentabe baten, ez duzkuela dirurik emango. Eta horren aurrian, jarri zarie opeak itxen aloloko. Zedauz egonkortuarik, jendia hasi da lanian kontratu indefinidu, behin-behineko kontratuekin, eta jubilau da behin-behineko kontratuekin ospital honetan. Hori da guk daukogun egoeria. Pandemiak areagotu indauela? Ez. Pandemiak erakutsi indau zer gertatzen da. Eta gero dau privatizazioaren teoria. Zuk hartzen dozu zerbitzu publiko bat, hasten zara ustutzen, eta orduan pertsona erabiltzaileak uste daue zerbitzu horrek ez dauela funtzionatzen. Orduen zerritzen dau, hasten da kontratatzen zerbitzu pribatuak, eta orduan justifikatuta dago zerbitzu horren privatizazioa. Eta hori da gertatzen ari dana hemen. Eta zue bakitzue. Hiru medikuena, 2019an, herri honetan, 3 medikuk, anestesistak, salatu zuten opeaetan, etziela opeak ondo egiten, eta hor, izugarrezko ustelkeria egoten agizala. Noiz egon zari euren onduen? Noiz entzun dituzu, Orain azkenengo aldizetan, errek erredabitz esaten, behin eta berriz, ezin diela, kalera urten bez protestetan, ez daukielako, jornada batzuk 12 ordutakoak, egun bat bai, bestia bai, egun bat bai, bestia bai. Noiz egon zari euran onduan? Noiz? Ez tozu esan inungo momentuan, esari egerturatu eta esari egon euragin, eta hemen bertako medikuak die. Zuen alderdietako jentia bakunau da, osasun publikoan beste batzu baino lehen hau. Osasun publikoa erabiliaz, eta gainerako ez dauen jakia dimititzia, eta azkenien dimititu dute, ez dakiz edei jaso daubielako, ja flagrantia salako. Ikusiko dugu, opearen hausian zer gertatzen dan. Jakin, ekainetik, Arrasateko ospitalak ez dauko zuzla zuzendaritzarik. Ze zuzendaria, zorion duta, medaiak ipinidotzie, eta igo da postuz. Eukidau, Kristo batin ja gure ospitala, Kristo batin ja, eta ontsa asendiru indaue. Eta eruen daue, Irungo ospitaleko gerente bezala zuzendaritzara bere postua baino askoz altuago baten. Hori da, azkenengoz, gertatu dana, ekainetik ona kasualidadea, anestesista bat lekuz aldatu danean eta joan danien egoitza batera lanera, orduan berak asendiru indau. Beste gauza bada, langileriaren prekarizazioa. Hori ja, esan dut, eta esaten duzu, enplegua kalitatezkoa eta egonkorra. Baina berriro, hitz-hutzak, zer da hori zuretako? 10 ordutako lanak egitea? 10 ordutako turnuak egitea? Egotia pertsonal barik eta etxera fan eta berriz bueltatu behar izatea anestesistarik ez dauelako? Operazioak itxeko, urgentzietan, gertatu izan dana azkenengo 5 urtietan? Zer da kalitatezko enplegua? Eta, bueno, uste dut, berriz esate dutzuet, dago hau zuzendaritza barik, eskualdian, gauza anestesista barik, zeia bik aldein daue, ez daukogu pertsonalik, eta uste dut, dala aurpegi zuriketa bat, guk sartzen dugu mozio hau, eta nola ez zuen onartuko, zuek sartzen duzu zuena, da diela utzaren utza, esango diogu gure kolegei egiteko, eta ikusiko dugu nuen gelditzen garen. Abertzen da zuentzako kalitatezko egonkortuta dauzen eta kalitatezko zerbitzuak direnak. Zergaitik ez duzuen nahi kontratazio sistemak aldatzea. Holan esprimitzen duzuelako jendia, superrondo. Eta, klaro, jentiak bere responsabilidadiak dauko, eta ospitalo honetatik mediku asko eta asko urten indie. Zauzelako, ja, gogaitxuta, lagun badak eukitzen bozu, bertan lanien kontokotzu ondo, zer gertatzen da Arrasateko ospitalian. Orduan, gure mozioaren kontra egotia, pentsetajat, abstenitzia, igual, baina kontra botatzia guk esatzen ari garenari, eta zuek kontramozio batek antzia laitez urrengua, pentsetajat, guk ezin jotzau zuenari ez kontrakoa bota, Ez da gu gure gauena, baina zuenai ezin dotzau. Da, alako prekarioa, osasun gintza publikoaren egoera momentu honetan, guk ezin dotzauela, ez dotzauela kontra botako. Alde bez, baina kontra bez.
kontra botatzia guk eskatu gauenari oso gogorra iruditu jat, ikusitza gure eskualdeko ospital publikoa zela dauen. Besterik? Ez, bozkatzera pasatuko gara. Mozioaren alde, mozioaren aurka, abstentzioak. Amai baiezko, 8 abstentzio eta ezezko bat. 16. puntuan, onartua geritzen da barkatu. 16. puntuan, ekainaren 25ean, Melillako mugan gertatutakoaren inguruan, Eusko Legebiltzarrean onarturiko adierazpena babesteko mozioa, EAJ, EH Bildu, Podemos Arrasate, Udaltaldeek eta Elkarrekin Arrasatek aurkezturikoa. Joan den ekainaren 25ean, Espainiako estatuko hegoaldeko mugaren historiako hondamendi humanitario larrienetariko bat bizi izan zen. Gutxienez, 37 pertsona hil dira, jekeen arabera, eta dozenaka zauritu Melillara iristen saiatzean, indarkeria irudi basatiekin. Beroan, itzulketekin eta migrazio agintarien aldetik giza eskubideen urraketa larriekin. Testuinguru horretan, Espainiako presidenteak adierazpen onartezinak egin zituen, egindako jarduerak ulertu eta babestuz. Eta Espainiako eta Marokoko segurtasun kidegoek egoera ondo konpondu zutela adierazi zuen. Gertaera hauen aurrean, Arrastek Udalak mozio honen bitartez babesa ematen dio Eusko Legebiltzarrean EAJ-PNV, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos IUko talde parlamentarioek aurkezturiko adierazpenari. Bat, gure atxekeba eta salaketa irmoa adierazten dugu joan den ekainaren 25ean Melillako mugan gertatutakoarengatik. Eta elkartasun osoa adierazten diegu poliziaren jardun basatiaren ondorioz hildako edo zauritutako Saharaz hegoaldeko pertsonen familiei. 2. Ikerketa berehalakoa eta independentea eskatzen dugu. Gertakariak argitzeko, erantzukizunak garbitu eta biktimen erreparaziorako neurriak ezartzeko. 3. Hildakoen korpuak berreskuratzea, identifikatzea eta jatorrizko herrialdeetara aberriratzea eskatzen dugu, familien nahiak errespetatuz. 4. Adierazi nahi dugu halaber, erabat gaitzesten ditugula migrazioaren eta asiloaren arloan Europak eta Espainiak gaur egun dituzten politikak, mugak militarizatzeari eta kanpora ateratzeari buruzkoak. 5. Eskatzen dugu legezko bide seguruak ezartzea, migratzaile guztien duintasuna eta giza eskubideekiko errespetua bermatzeko. 6. Gure ustez, Europar Batasunak migrazio politika koherentea eta bateratua ezarri behar du, eta asilo eta babes politika giza eskubideen errespetuan oinarritua. 7. Mugetara iristen diren migratzaileen erantzunkizunak eta kudeaketak ebeko kideen artean komuna, arduratsua eta solidarioa izan behar duela uste dugu. 8. Azkenik, Arrastek Udalak berretxe egiten du giza eskubideetan oinarritutako migrazio politikak bultzatzea, eskuin muturreko ideologiek bultzatutako diskurtso xenofoboen eta praktika autoritarioen aurrean. Interbentzioak? Bai, Ariz? Eskerrik asko, María. Arratsalde on guztioi. En relación a este punto, comentar que desde el Partido Socialista de Arrasate hemos presentado una moción alternativa, con lo cual no la vamos a apoyar. Eskerrik asko. Besterik? Bozkatzera pasatuko gara. Mozioaren alde, mozioaren aurka. 18 baiezko eta 3 ezezko. Onartua gelditzen da, 17. puntuan, ekainaren 24ean, Melillako mugan gertatutakoaren inguruko mozioa, PSE udaltaldeak aurkezturikoa. Arrastek Udalak bere atzekabe adierazten du ekainaren 24ean Melillako mugan izandako gertaeren aurrean eta hildakoen eta zaurituen familiekiko elkartasuna erakusten du. 2. Arrastek Udalak Espainiako gobernuari eskatzen dio eberen barruan eta Afrikako iparraldeko herrialdeen laguntzarekin jarraitu dezatela elkarrizketa prozesuarekin, migrazio politika bat definitzeko legezko bide seguruen bidez, migratzaileen giza eskubideak arriskuan jarriko ez dituena. 3. Arrastek Udalak Espainiako gobernuari eta eberi eskatzen die aurrerantzean ere lehentasuna eman diezaiotela muga horretan jarduteari. Seguruenik Europako goraberatsuena eta jatorriko laguntza areagotu dezatela
herrialde horietan garapen ekonomiko eta sozialerako baldintza duinak izan daitezen eta bertako herritarrek emigrazio alternatiba bakartzak ikusi ez dezaten. Horrek deserrotzea eta askotan haien bizitzak arriskuan jartzea dakarta. Lau, Arrasateko udalak Espainiako gobernuari eskatzen dio jarraitu dezala lanean migratzaileen erregularizazioan eta inklusioan, atzerritarrei buruzko erreglamendu berriaren ildotik. Interbentzioak? Ez, Eba? Gure ustez, kontramozio hau dator aurpegia zuritzeko, beraz aurka bozkatuko dugu. Nuska? EAJ taldearen aldetik, ezin diogu ezezkoa botaz, eskatzen duena adierazitakoaren aurka ezin gara egon, baina bai hankamotz geratzen da, guretako urritza da, murritza da, eta hankamotz geratzen da, beraz abstenitu egingo gara. Besterik, bozkatzera pasatuko gara. Mozioaren alde, mozioaren aurka, abstentzioak. Zortzi ezezko, 9 abstentzio eta 3 baiezko. Ez da onartzen, 18. puntuan, Arrasateko herriak parekidetasunarekin daukon zor historikoaren hausnarketa amaitu arte, plenoaretoko erretratu guztiak kentzeko mozioa. Nik ezezkoa bozkatu dute. Ez da onartzen, ez? Eskerrik asko. Behatzi. Bai, barkatu, Beratzi ezezko, 9 abstentzio eta 3 baiezko. Ez da onartzen. 17. puntuan, Arrasateko herriak paredekitasunarekin daukon zor historikoaren hausnarketa amaitu arte, plenoaretoko erretratu guztiak kentzeko mozioa Podemos Arrasate udaltaldeak aurkezturikoa. Azalpenak, alde batetik maiatzean izandako berdintasun batzorde informatiboan, pleno aretoaren erretratuen parekidetasun faltaren gaia jorratu genuen eta bertan mozio honetan jasotzen den puntu bakarraren adostasuna agertu zen alderdi guztien aldetik. Bestetik, ekaineko batzordean hurrengo eskaera egin zen. Berdintasun batzordeak eska diesaiola gobernu batzordeari pleno aretoan dauden gizonezkoen kuadroak kentzea, proposamen parekide bat izan arte. Esan bezala, proposamen hau uztaileko batzordean bozkatuko dugu, baina gaur, uztailak 11 bukatzen da mozioak erregistratzeko epea. Beraz, erabaki dugu behin-behineko erregistroa gauzatzea, uztaileko plenoan gai hau jorratzeko aukera bermatzeko. Hau guztiagatik osoko bilkurari hurrengo proposamena egiten diogu. Erabakia, bat, pleno aretoko erretratu guztiak kenduko dira, berdintasun batzordeko kideak, gure udalerriak parekidetasunarekin daukagun zor historikoaren hausnarketa amaitu arte. Interbentzioak, Eba? Bai, lehenengo esatea, mozio hau ez daukala kontramoziorik, nengunean erregistratu nuelako, bestela beste puntu bat egongo zen ondoren. Bueno, gure alderdiak mozio bat aurkeztu zuen aurreko legealdian plenoaren erretratuen parekidetasuna eta emakumeak publikoki daukaten errekonozimentu falta jorratzeko. Eta, bueno, hilabete bat ondoren EAJak akordio hau hautzi eta 4. gizon baten erretratua jartzeko mozio bat aurkeztu zuen. Gainera, mozio hau aurrera ateratzeko, Maria Ubarretxen alkatearen kalitatezko bozka erabili izan behar zenuten. Akordioak horrela esaten zuen, 2 puntu bakarrik irakurriko ditut, asko ez luzatzeko. Egoeraren diagnostiko bat egingo da, genero ikuspegitik, gaur egun espazioaren memoria eta aitortza erabileraren gainean. Eta Arrasateko pleno aretoan emakumezkoen erretratu kopuruak gizonezkoenera berdinduko da. Bueno, 3 urte pasa dira eta berdik jarraitzen dugu, 4 gizon hemen pleno aretoa apaitzen duten bitartean emakumeak ez daude, ez?
Adibidez hemen daukagu Feliz Arano, Biteri Eskolaren sortzailea, kasu hau harrigarria da. Teresa García emazteak lan pedagogiko berdina egin zuen, eta gizonaren erretratua osoko bilkuran daukagu, eta bere emaztearen erretratua berriz, Teresa Garziaren erretratua udaletxeko biltegi batean jarraitzen du. Egia da, Maisu Aranoaren erretratua 1929an eskegizela pleno areto honetan, baina ez daukana justifikaziorik da aurten 2022an berdin jarraitzea, ez? Gero daukagu Pedro Biteri, filantropoa, Esteban Garibai, historiagaria, eta azkenik Jose Maria Arizmendiarrieta, kooperatibismoaren sortzailea. Zemezu bidaltzen diogu, adibidez aurreko osoko bilkurara etorrin ziren agenda hogeita bateko ume eta gaztei. Plenoan egoteko gizona esan barzarela, edo ez daudela emakumeak gure herrian lekua merezi dutenak? Gure ustez, bada garaia, hau seriotasun pizkatxorekin hartzeko. Guk pazientzia izan dugu, esan dudan bezala aurreko legealdian mozio bat aurkeztu genuen, mozio hori erretiratu genuen zuekin akordio batera heldu ginelako, eta hilabete bat pasa ondoren laugarren gizon bat jarri zenuten pleno aretoan. Gure eskaera argia da kasu honetan. Kuadro guztiak kentzea, berdintasun batzordea hausnarketa bukatu arte. Zergatik erantzuna oso simplea da ere bai. Ezin garelako hasi desberdintasun egoera batetik hausnarketa hau aurrera eramaten. 3 urte izan duzue hau egiteko, badakit orain batzordeko burua borondatea daukala, eta nik ez dut dudan jartzen, baina ekintzekin demostratu beharko duzu hori, 3 urteetan ez duzu gai honen arira ezer egin, beraz mozioa ekartzea erabaki dugu. Gure ustez pazientzia nahiko auki dugu gai honekin, baina heldu daguna. Eskerrik asko. Interbentziorik, Maider? Bai, guk mozio honi ez diozgu baiezkoa bozkatuko, ez gauzelako ados kuadroak kentzearekin, baizik eta gero horren erabilera politikoa egingo dozuelako eta esango dozuelako gauzela Arizmendiarrietaren kontra, adibidez. Orduen horren aurrean, zuek hain eraikitzaileak zarienok eta hain negoziatzaileak zarienok, eta nola esarie heldu akordio batera gurekin, edo printzipioz ebarekin zala mozio honen sustatzailea, hau hemen ez debatitzeko, zeti benetan nahiko harrigarria da egotia hau debatitzen, eta inolako irtenbiderik ez jartzia gai honei, zetik ados egonko gara ez gauzela legeak dionarekin bat. Uste dut, lehen sustarrak errotu zen proposamenarekin, osakidetzako eskaerekin, olako gauzak heltzen dienien, eta benetako aldaketak erabaki behar dienien, bildu itxesarie, batu itxesarie, eta hartzen duzue oso zelak baiteko jarrera kontserbadoria. Oso koldarra dan jarrera bat, ausardia gutxi erakusten duzue. Guk kaliak aldatu gabenien eta Maisu maestran kalia aldatu gabenien esan esarrertatu. Esan batzorderik behar izan. Etzan eskandalo bat montau. Zergaitik ez dituzue baliatzen, daukotzuen poteria, gure gainetik pasatzeko beste gauza batzutan, gurekin akordioetara heltzeko eta gauza hauek kentzeko. Zer gertatuko litzake behin-behineko eskendu, behin-behingo, ez betiko, baina kentzen baldin bagauen kuadro honeik. Eta berdintasuna heldu arte, kuadruetan edo plaka bat jarri esaten ez dala berdintasuna garantizetan. Zer galduko geuke, zer gertatuko zan herri honetan. Zer gaiti boskatzen gotzazue honi ezetz. Eta gero, nik legearen ikuspuntutik 2005ko legean, oso argi agertzen da, ezberdintasunak, administrazioak, 20. artikuluan, ezberdintasunak ezabatzeko eta berdintasuna sustatzeko neurriak hartu behar dituzuela. Ditugula, baina batez ere zue gobernuan zauzienak. Eta eraginaren ebaluazioa kontuan hartuta administrazio arau eta egintzaren proiektuan neurriak hartu beharko dira. Emakumeak eta gizonak kolektibo modura hartuta bizi duten egoeran neurriak izan dezaketen eragin negatiboa alik eta gehien neutralizatzeko. Antzemandako ezberdintasuna gutxitu eta ezabatzeko eta sexu berdintasuna sustatzeko. Oda 2005koa. Eske 2022koa, aparkatuko ez da zue, baina euskeraz ez dut ekarri, esaten da hurrengoa. Artikuluak 25.
sea, medidas de protección y reparación frente a la discriminación. 1. La protección frente a la discriminación obliga a la aplicación de métodos e instrumentos suficientes para su detección. La adopción de medidas preventivas. Ya está detectado, ez dagoela berdintasunik sala honetan. La adopción de medidas preventivas. Ez dira hartzen, ez duzue nahi hartu. Eta articulación de medidas adecuadas para el cese de situaciones discriminatorias. Bigarrena, el incumplimiento de las obligaciones previstas en el párrafo anterior, dará lugar a responsabilidades administrativas, así como en su caso penales y civiles, por los daños y perjuicios que puedan derivarse y que podrá inducir tanto a la restitución como a la indemnización, hasta lograr la reparación plena y efectiva para las víctimas, si hubiera. Ta hirugarrena, ante el incidente discriminatorio, las autoridades encargadas de hacer cumplir esta ley tomarán las medidas oportunas para garantizar que los hechos no vuelvan a repetirse. Tania alusinota geratu nintzen beste unien, esan ustenien akordio bat zauela, kuadro honekiko, eta hurrengo hilabetien zuek sartu zozuela beste kuadro bat, gizonezkoena. Orduan, para que no vuelvan a repetirse, es que berriro errepikatu zenuten, especialmente en los casos en que el agente discriminador sea una administración pública. Orduan, honen aurrian zuek inolako neurririk ezartzia, zehoserrin biko zu, eta ez gure gainetik pasau hau lantzen gauen bakoitzeko. Joana? Bai, haupa, atzalde hon, danoi. Bixei, bale? Bixei batera, porque beste gauza. Bale, esate oso, 2005ko legea, bai? Ontxe esan dozu. Bale, 2018an, oza, 13 urte geroago, adierazpen instituzional bat sinatu zen danon artean, esan ez paritatea bilatuko zala. Paritatea. Ez kentzia kuadroak gero berriro jartzeko. Paritatea. Bale. Emakumeek erakundeetan merezi duten lekua ez izateak ez du esan nahi gizonak demonizatu eta kendu behar direnik. Hori alderantzizko matxismoa litzateke, hori pentsatzen dugu. Zer, a ber. Momentu horretan 3 kuadro zeuden, gizonezko 3 kuadro, eta orain daude 4. Bai, txoin, segikot, bale? Berdintasun batzordean, esan nuen bezala, kulturako batzordetik, 2018an, kulturako batzordetik lantalde bat odosatu zen. Zinegotzi eta gai hauetan edituak diren pertsona batzuekin. Maria Alkatea, Anuska, Eba, zube bai, orzen den, Arantxa Otadui, eta bar. Lantalde horretan, lantzen ibili ziren gai hau, baina gelditu zen legealdi aldaketarekin. Orain, ekartzen dudan proposamen bat da. Proposamen bat daukat. Orain arte landutako dena jaso eta ados bagaude segi lan horrekin edo berriro hasi lan hori egiten. Inkluso datorren urteko aurrekontuetan diru partida bat jarri berdintasun sailetik hau gauzatzeko. Gogoz eta finko hartzia gai hau. Beraz, guazen aurrera eruatea nire proposamena paritatea bilatuz. Paritatea, ez matxismo alderantzizko matxismoa. Hori da, nire proposamena eta hori da nik eskatzen dutena. Bai, Eba? Ez gaude egoera berdinan, akordio hori hartu zenean 3 gizonen erretratuak zeudelako eta orain 4 daude. Hori hasteko. Gobernuak, orain gobernuko alderdi bat, akordio hori hautsi zuen. Orduan, ezin gara momentu horretara bueltatu, kontestua ez delako berdina, beste kuadro bat daukagu. Eta zuk esatea, kuadro guztiak kentzea, hausnarketa bat hasteko berdintasun egoera batetik hori matxismoaren kontrakoa dela, gainera berdintasun burua izan da, larria dela uste dute, benetan. Bai, Maider? Bai, esgat pape ondo iruditzen etortzia ona proposamenekin. Azkenian, herritxarrak hau ez da merezi, zube bailenin jozu beste bat. Herritxarrak hau ez da merezi. Gu gai izen bigara proposamenak beste leku baten adosteko eta ona ekartzeko landuta. Proposamenak hartzia publikoki, ezer jakin barik, edo ekartzia pertsona bat, enpresa bateko ordezkari, edo olako gauzak itxego zuenak, niri pertsonalki, ez dakin eta aldia izatik ez dute hori eurakin izartu, baina etxat ondo pentsetan. Zatik, hau organo zerixo bada. Eta esaten duzula guazela akordioa bitzak bilatzera, baina nola ez tozu bilatu oinarte?
Zera male batzorde izen zan fasan hastien, eta zuri berdin ezate utzut. Osa, ez dutzuet minikei nahi, baina ez da zer isua, ez da profesionala. Joana? Bai, motza. Nik proposamen hau nakarri dut, baina nik joan zan hastian, batzordian proposamen bera esan neban, berdin-berdina. Oin, ekarri dut, jendeak jakitzeko, eba buinen nolak ez da benkendu mozioa, azkenian da, nik mozio hori ze erantzuten duten. Jakitzeko, nik proposamen badaukat, horregaiti da, mozioari ez esango jat, baina aurkeztu itxen du proposamen bat. Aurrera segitzen baldin bada proposamen hori eta ados baldin badagai, ondo, bestela, beste gauza pentsauko dugu. Hori da, horregaitxik ekarri dute, baina batzordian esan zen. Euska? Bai, soilik berrestea bazkidea den gurekin udal gobernuan Joanaren hitzak, berak horren esan duen bezala hori aurreko berdintasun batzordean adierazi izan, eta orduan azaldu zen batzorde horretan zein zen proposamena. Egia da, eta egia da, agerian dago, parekidetasun gabezia daukagula, eta hori agerian dago, eta hori onartzen dugu, eta, bueno, guazen berdintasun batzorde buruak dioen bezala, guazen gaiari heltzen, eta ea alik eta azkarren parekaditasun hori lortzen dugu. Berandu gatozela, bai, baina lanketarako presgaz, parekaditasun hori lortzearen guztiz pres. Mila esker. Bai, Iba? Bai, Januska, espero dugu hemendik hilabetera esagertzea 5. erretrato bat hortik. Aurrekoan nola izan zen, eta nire aldetik ez daukazue sinesgarritasunik. Esatean ikarartekora joko dudala, berdintasun lege aurratzen zaudetela egunero, eta lantzeko prese egongo nazela beti, baina desoreka batetik hasiko gara gai hau lantzen. Dagoeneko 4 gizon daude, eta esan dudan bezala, Teresa Garziaren erretratua biltegi batean dago, bere senarrarena plenoaretoan, eta meritu berdinak dauzkate. Beste gauza bat izango litzateke, alkateak izatea, ez? Hemen dauden gizonak, baina ez da kasua. Herriko erreferenteak dira, eta ez dago justifikaziorik 2022an 4 gizon hemen egoteare, eta emakumeak ez. Eskerrik asko. Eta parkatu, plenoa asko luzatzeagatik, hau azken puntua da. Eta nire aldetik behintzat parkamen askatzera. Bozkatzera pasatuko gara? Mozioaren alde? Mozioaren aurka? Abstentzioak? 12 ezezko, 8 abstentzio eta baiezko bat. Ez da onartzen, 19. puntuan, orain bai galderantzunak. Eskerrik asko eukido zuen pazientziagatik, eta orain igual minututxo baten gure baldin badu komunera joan, eta bitartian jun gerturatzen zehara. Bai. Bai, onatzaldeon, da eskerrik asko beste behin be, langileen ganako errespetua adieraztea gaitxik, eta atzalde guztia hemen eukitzea gaitxik bukarera arte. Nire izena, zentzuten. Bai, ez? Oin bai, bale. Nire izena Ana da, Lab sindikatutik nator, baina gaur lore zaintzako langile kolektiboan izenian hartuko ditza. Dakizuen bezala, Arrasateko lore zainak atzotik greba mugagabian dare, lan baldintza duinak bermatuko daben lan akordio bat exigitzeko. Gure aldarrikapenak oso argixak dira. Bai, oino beto, bai? Esaten eba moduan, Arrasateko lore zainak bigarren atzotik dare bigarren greba egunean,
lan baldintza duinak, bermatuko dituan lan akordixo bat exigitzeko. Bai, gure aldarrikapenak oso argixak dira, soldata eta lan baldintza duina bermatuko dituan lan akordio bat. Bai, momentu honetan lan hitzarmen ez da atala aplikatzen jaku eta zoritxarrez ez dau hitzarmen honek langile hauen bizita lan baldintza duinak bermatzen. Azpikontratautako zerbitzu hau Prezero enpresak eskaintzen dau gaur egun, eta azken hastietan hainbat bilera eta saiakera egin ditugu lan akordio duin bat lortzeko, baina akordixotik oso gertu gendela, azkenengo momentuan enpresan borondate falta gaitxikero, ezin izan dugu, ez da izan posible akordio hau lortzia. Orduan, gaur plenera etorri ga, udal ordezkarixei zuei implikazioa eskatzera, uste doulako ardura politikoa zuena dalako, udal zerbitzu badalako, eta bitartekari lanakin aldo zuela akordio hau sinatzeko. Gustauko jaun jakitzia udalak badaukan asmoik edo borondateik momentu honetan lan gatazka hau konpontzeko, ze lan gatazka larrixa da, egoera larri baten gareiak grebara bultzatu gaitxuana, eraman gaitxuana. Orduan eskatzen duguna da konpromesu zehatzak eta posible da langile erantzun baten mutia ontxe bertan arazo honen inguruan edo udalak zer itzi daukan. Langileak zeo segeitzia edo nahi badabe? Bueno, nik nahi dutena komentatzia da, danak dakitzuen, baina, pliego baten, da, supuestamente, diru kantitate bat, gure egoera ekonomikoa, hobetzeko. Diru kantitate hori mugatu da, plus batzuk, gure artean geunken desberdintasun batzuk mejoratzera bakarrik. Plus horren, zelan esango nauke, hobekuntza da plusana. Plusak badakigu zer dian, dia plusak eta beste zertarako ez dago balixo hilabetean jasotzeko besteik. Orduan, gure konbenio estatala, gure konbenioa da estatala, da penagarriza ez urrengua. Eta ondikan, soldata base hortara ez dirurik sartzia edo SRS-itiak jarraitzen gaitzu prekario izatea. Berrio esaten dut, plusak, die plusak, hilero kobrauku X, baina gerorako ez dago ezertarako alixo. Gaur entzun dut, bi bider behintzet, osakidetzako bai, gobernuan aldetik, eskatze gatzuela, kalitatezko lan baldintzak, lan ez dakizer, zuek hemen dauketzu aukeria, zuen baldintzak ondo mejoratzeko, eta egisa esan, oinarte ez dut asko ikusi, ez dakit. Igual, ez dakit dauen denporaik, ez dauen, ez dakit dauketzuen asmoik, baina, nik uste dut, zuen esku dauela. Besteik ez daukit. Eskerrik asko. Galdezkeak. Galdetu dozunez, gure hitza badukotu batzordian, bere momentuan bebai kepak erueten daben batzordian eskatu zuela KPI-aren egoera, KPI-aren igoeria, bakigu zeintzuk dien zuen lan baldintzak, bakigu zenbat kobretan dozuen, ze gutxi kobratzen dozuen, zer suposatzen dauen konbenio estatala eukitziak, eta gure aldetik gure hitza daukatzue. Hori da. Nauti datorela, eta lehengora noia, soldata basiak hitza kaka badie, eta horta, kobrauku hilero, bakoitzai porcentaje, tokau jakun porcentaje hori, baina soluzioa nik uste hori ez dela. Eta jarraitzuku, berdin ezaritxera. Eta gero, sistema honek, nik uste dut, benefiziatzen dauen bakarra dela enpresia. Bera da, zuen gandik jasotzen dauen diru bat, kopuru zehaz batekin, gurekin
berak itzen dauen numeruak eitxetxu, eta urtetzen dutzie, berak negozio etxeko. Orduen, dabil, administraziotik eta langileekin, euren numeruak itxeko negozio batiko. Guz entitzen gare, nahiko erabilizak, zen negozio baten parte, ez dut uste izan behiko agitzanik, eta lan batein soldata duin bat eukitzeko. Niko lan ikusten dut. Baikepa? Bona, atzaldean berriro be. Gai honei buruz... Gai honei buruz, ni adibidez, lanketan egon naz zuen ordezkariarekin, numeruak egiten, gora eta bera, eta, bastante argi gelditzen da, udaletxeak egiten duen aportazioarekin pleguetara, plusak baino gehiago igo daitekela soldata, konbenizioa lortzen baldin bada, ez? Soilik plusak, nahiko eskasea da plusen igoera ikusita zenolako diru kantidadea jartzen dauen udaletxea. Baina ni haratago noia, eta da hemen udaletxean EH Bildutik azkenengo urtietan, nik uste beti horrela izan dela, baina azkenengo urtietan ere eta gehiago eskatu indugunean udalarentzako lan egiten duten langileentzako kondizio duinak derrigorrezkoak diala. Eta are eta gehiago horrelako lanak egiten dituzten langileak ikusita zen nolako kondizioetan da, zen nolako soldata eskaxeak, lotzagarriak ez dut esango, porque soldata bat beti lan baten truke ematen den gauza bat da, baina egoera oso eskaxea da. Eta beti aldarrikatu dugu eta aldarrikatzen jarraituko dugu, adibidez Taoren langileekin egin dugun moduan, langileen publifikazioa, lanaren publifikazioaren alde. Lorazainak azkenean surrogatuta dauzen langile batzu dira, eta hemen etorri diteke enpresa bat, beste bat edo beste edozein bai lorazainak, bai garbitzaileak, bai Tao langileak, guretzako lan egiten dute, gure parte dira, gure erantzunkizuna dira, eta beti egingo dugu lan postu horien publifikazioaren alde. Aukera paregabea galdu itzen da, plegua beste lagurte gehi bat lusatuz, langile hauen egoera berraztertzeko eta publifikatzeko. Soilik hori, pleguak lusatzeak edo plegu berri hauek onartzea dakar langileak egoera berdinean edo antzerakoan jarraitzea. Azkenean enpresak ez dago onartzen KPI-aren igoera, gaur bertan egonaz arloaren buruarekin berbetan ze puntutan dagoen KPI-aren egoera momentu honetan eta interanuala gabiltza berbetan 9,9,6ean dagoela. Eta langile hauei KPI-aren igoera ez zaio onartu nahi. Orduan, nik uste dut udaletxetik akordio pribatuetan zeresan askorik ez daukugula, presionatzeko aukera badaukugu, akordio bat tara llegatzeko, eta nik uste dut hori egin beharra dagoela, baina naratago jo margare. Lanpostu publiko duinen alde jo behar dugu, gure herrirako egiten duten lanaren gatik. Eta ez soilik eurak hemen daudelako, baita ere, Taoko langileak, orain arte eskatu dugun moduan, garbitasuneko langileak, azkenean, garbitzaileak, egiten ari gara, lanpostu mota batzuk, miseriara kondenatzen. Porque langile hauek, miseria asko soldatak kobratzen dituzte. Gure eskuetan dau, gure aukera da, eta besteetan eskatu dugun bezala, gure erantzunkizuna da lanpostu horien publifikazioa. Beste udal langile guztiak moduan. Soilik hori. Xau, lan gatazka baten garela eta konponbidea lehenbailen etorri dana, eta alde danak daukogula bakoitzak bere arduria, eta nik uste dudan arduria bai da lan akordio duin hau lortzeko aletxo hori edo ipintzia. Bukatzeko eskertzia etorri izatia, pazientzia kriston eukido zuela, zoritxarrez hasieran
tratatu litekeen gauza bat ezin izan da tratatu arlo burokratikoagatik eta jakin dezazuela, bintzat gure partetik eukiko duzuela babesa akordio hori lortu ahal izateko, saiatuko gare aldugun guztia egiten, zeuek langileak euren aldarrikapenak lortu ahal izateko. Eba? Gure aldetik ere, Podemos Arrasatetik langilei babesa adieraztea, zerbitzua subkontratatuta dagoenetik administrazioa bere gain hartu beharko lituzke arazo hauek, ez? Bestela zerbitzua behera juten dalako ere eta zaindu behar direlako langileak. Enpresarekin negoziatzeko boterea gobernuak batez ere dauka, baina guk argi ibiliko gara honen gainean ere. Eskerrik asko etortzeagatik eta 2 ordu hemen egoteagatik. Víctor. Sí, buenas tardes a todos. Y bueno, yo he estado reunido 2 veces con la representante esta mañana con los trabajadores. Ya les he trasladado a los propios trabajadores que el ayuntamiento ya ha hecho un esfuerzo con asumir. Primero, aplicar el convenio es el que hay. La administración pública aplica el convenio que está vigente en cada sector que contrata, ¿no? Se hacen unos pliegos y se mira que se cumpla y que sea todo legal. Aparte del económico, también se meten puntuaciones de administrativo en el sentido de que no solo es dinero, sino también mejoras, pues que aunque no son económicas, pero que también sean, como suele decir, calidad de vida en algún lado, ¿no? Sabemos que el convenio es estatal, sabemos que se ha firmado además este año porque llevaban 3 años sin convenio, se ha publicado el día 13. Asumimos que cobran poco y hemos hecho el esfuerzo de que el plus cobren todos los trabajadores y no unos cuantos que venían con algún plus nominativo de cada uno particular de otra empresa. Y por eso les he dicho ya, la última propuesta que han trasladado a la empresa, se las he pedido que me la trasladen para ver si nosotros podemos hacer algo. Pero claro, en un conflicto entre trabajadores y empresa, la administración pública puede mediar, puede intentar algo, pero no solucionar todos los problemas. Entonces, estamos con los trabajadores, estamos esperando ya que manden esto. Por eso se ha quitado el pliego hoy del orden del día, porque tal y como iba redactado, no podía aprobarse. Entonces, esperemos que tanto la situación de ellos con la empresa se solucione y nosotros ya, pues a partir de agosto, porque agosto ya sabemos cómo está cerrado, es inhábil, pues en septiembre podamos hacer unos pliegos con las mejoras que ellos están reivindicando o los pluses que nosotros sí estamos porque se asuman. Bai, bukatzeko Vitoreno, ez nau zuk esandakoaren kontra, ados nau esaten duzunarekin parte batetan, danian ez, baina parte batetan bai. Asuntua da guk ezin dugula onartu udaletxe honetatik guri zerbitzuak ematen dizkigun enpresa batek doble eskala salarialak eukitzia bere plantillaren barruan. Hori onartezina da eta orduen horren alde egin biogu, horretarako pleguen hobekuntzak, baina horrek ez dago esan nahi, horrekin bermatu itxen dozula duintasuna lanpostu horretan. Bermatu itxen dozu danak eskala berdinetan egotea eta ez egotia doble eskala salarialak lanpostu berdinarekiko, baina KPI-aren igoerarik ez baldin badago, jarraituko dute zinedie, ez dakit noiz arte, porque plegu hauek ez daude igoerarik eukiko urrengo 4 urtietan, eta onartzen baldin bada, 4, gehi bat, 6 urtera joan daiteke langileen soldata aldaketarik egon gabe. Eta berbetan ari gare, orain duinak ez baldin badira, edo egoera kaskarreko soldatak ez baldin badira, hemendik 6 urtetara areta gehiago. Hori horrela da, ez baldin badira akordio batetara llegatzen, nik ulertzen dute, eta ados nago zurekin esaten dozunean horregatik erretiratu dirala, eta aldeko puntua da erretiratzea, eta orain guri udal ordezkari moduan tokatzen jaku, lana egitea, mediazio lana egitea enpresa eta langileen artean, eta egoera hau ez luzatzea, eta kondizio duin batzuetara ailegatzea langileak enpresarekin akordio bat lortuta.
gu mediatzeko aukera daukogu eta hori inberko genuke. Ez nau zuk esandakoaren kontra, ados nau, eta ondo dau erretiratzea pleguak, baina zeo zertarako eta lanketa bat egitea tokatze jaku, eta horren alde egin beharko genuke langileen hobe biharrez. Beste gauza bada, lehen esan dudana, pena badala, ez aprobetzatzea aukera hau, publifikatzeko lanpostuak hori dala guk bilatzen duguna. Ze azkenean, berbetan gabiltz, €1.000.000 bateko pleguetaz. €1.000.000 bat. Diru kantitate izugarria. Agian ez dozu lortuko estaltzea zerbitzuaren kostua guztiz publifikatu itxemadin badozu. Baina pausu handi bada zure langiletzat hartzeko eta ez beste baten langiletzat hartzeko. Nik uste dut hori izango zala duinena behintzat. Bakarrik gehitzia animatzen zaituzte dela behintzat astarketa bat egitera. Abertza suposatuko lukeen langile hauen publifikatzea, beste behin guk egin gauen bezala, garbiketarekin, baina hori kajoi baten gelditu zen, zoritxarrez, eta batez ere kontutan hartuta zelako egoera ekonomikoa daukon udal honek. Baina, Nuska? Lehenik eta behin eskerrak ematea langileen ordezkariei hemen egoteagatik, zuen aldarrikapena gurekin partekatzagatik, gure babesa, Vitoriano Fuentesek eramaten du OZM-ko batzordea, badakit berarekin behin eta berriz egon zeratela, guk konponbidearen aldekoa gara, hori da arrazoietako bat non gaur pleguoiek atzera bota ditugun, gure eskumenen baitzan, gure saiakera izango da, aldan neurrixan enpresarekin mediazio horretan edo gure eskumenen baitzan egotea, guk ere noski baietz lehen ordezkariak esan duen bezala lan duinen eta egonkorren aldekoa gara, noski baietz, eta aldan neurrixan gure eskumenen baitzan horren alde ingo. Eta bai, orain egiten dezuten eskaeran inguruan, badakizute ez dela gure modeloa, H Bildurena da, gurea ez da, bai gogoratzen nahi dizuet zuek ere egon zinetenean gobernuan izan zenuten kasu batzutan, kasu hau etzan posible izan, o etzen uten ikusi, baina bai argiak izan nahi dugu, ez da gure modeloa hori. Mila esker. Bai. Langileen lan gatazkara bueltatzea eta konponbide bat bihar dugula, gogoratzen dut greba muga baten dela momentu honetan, eta igual Vitorianok esan da benan kontuakin, bai, hai un konbenio vigent, hitzarmen badago, aplikagarri, baina ez dugu ontzat ematen. Hitzarmen estatal bat da, eta momentu honetan arrasaten lan eta bizi dian langileei ez dutze bermatzen bizi eskubideak eta horregaitzi da lan akordio honen exigentzia hori. Pentsatzen dugulako lan hitzarmen estatal baten gainetik egon biagala, eta gure lan baldintzak izan biadela akordio bitxartez eta hitzarmen estatal baten gainetik egon biadana, horregaitzik gare oin egoera honetan eta lan gatazka honetan. Eskerrik asko. Beste galde erregurik? Ustot, Peter, bai? Haupa, arratsaldeon denori. Gaur arratsaldean ona etorri baino lehenago jaso dut Osmaren erantzuna, nire eskaeraren edo ekarpenaren erantzuna. Orduan hemen ipinita dagoena bi gauzatxo esan nahi dizuet. Alde batetik. Pankartak inpintzeko aurreko izitako guneen artean ez dagoela Monterroneko burdinezia. Hombre, onaino ailegatzen naiz. Joan zen legealdian, txosten hau, landu genuelako. Orduan, nola bai badakit,
hor gune hori ez dagoela hemen. Hala eta guztiz ere, beste bi txikeri bat esan nahi dizuet. Alde batetik, horretarako ordenantza aldatu behar dugula, aldatzeko tramitatu behar dela, baina gero, azken lerroan esaten du erantzuna ez, baina gero ordenantzan aldaketarik ez egitea. Orduan, alde batetin, una de cal y otra de arena, o dos de arena. Orduan, garbi dago esaten duena. Ez dagoela aukerarik, ordenantza hori aldatzeko. Hemen daukat ordenantza, eta lehenengo puntuan, 13 erazkin daude. Hala eta guztiz ere, ez dizuet emango txaparik, orduan, 7 bakarrik irakurriko dizuet. Zikinkeria egoeraren prebentzioa udalerrian. Garbiketa hondakinen bilketari dagokienez. Garbiketa animaliei dagokienez. Elementu pribatuaren garbiketa. Garbiketa bete beharrak eremu pribatuetan. Espazio publikoaren garbiketa jarduera pribatuak direnean. Eta hemen dator ordenantzaren mamia, helburua. Kontrola eta garbiketa jartzen direnean, kartelak, pankartak, banderolak, eskupapera, pegatina, pintada, grafiteak eta horma. Kaltea, konpontzea eta garbita, tiriri. Bale, hau ikusita, hala eta guztiz ere, nire zergatik ekarri dut ekarpena azaldu nahi dizuet. Nire eskaera azaldu baino lehenago, gustatuko litzaidake esatea zergatik aurkezten dut nire eskaera. Indarrean jarri zenutenetik, hilabete honetan, Mozal ordenantzak 6 urte bete ditu. Gehi, aste bat, joan zen astean, 12an, aste artean, 2 urte eta aste bat bete zuen Mozal ordenantzak. Baina hori ez da txarrena. Baizik eta 6 urte pasa eta gero, oso nabarmena da Arrasate ez dagoela garbiago. Eta adibide batzuk esan ditzaket. Berdegunetan, espaloietan, bidegorrietan, nola dauden txakurren gorotzen gatik. Lorategi askotan, lore zainek, haien kabuz, kartelak jarri dituzte, txakurren jabek gorotza jaso ditzatela. Euren lan baldintzak haien zikinak ez izateko. Hemen, puntu honetan gogoratu nahi dut, joan zen legealdian, udaletxeko sindikalista bat, lorazain bat, bere lan baldintzak azaltzeko idazki bat bidali zigun. Eta orduan, 6 urte, berriro, 6 urte, pasa eta gero ez dago aldaketarik. Bestalde, garbi dago horietaz ordenantza horrek ez du bere egin beharra betetzen. Bestalde, aitortu behar dena da ordenantza honek egiten duena. Eta oso ondo gainera, aldarrikapen politikoak baztertzea dela. Aldarrikapenek gero eta leku gutxiago daukatelako. Horrezegatik, estalkirik gabe esan daiteke Mozal ordenantza hutsa dela. Ia denok lantoki batean egon gara. Beraz deno dakigu, ordaintzen duena da boterea duena. Zer eta nola egin behar diren gauzak. Horrezegatik, langileek nola egiten dituzten gauzak onartzen dut. Eta nik langileen bizkarretan erantzukizunik ez du jartzen. Baizik eta txandakako politikariek ezartzen dituzte jarrabideak. Eta garbi dago lehentasuna mezu politikoak desagertzea dela. Badakit, indarrean dagoen Mozal ordenantza bertan bera ustea oso zaila dela. Adierazpen eskubidea murrizten duen arren. Horrezegatik, beste gauza bat eskatu nahi dizuet. Monterrongo Burdinezian pankartak ipin daitezkela.
Oso nabarmena da, pankartek eziari ez diote kalterik sortzen. Beraz, ez dut ulertzen zergatik ezin dugu leku horretan pankartarik ipintzen. Oso ondo irudituko litzaidake pankartak hilean behin kentzea erabakiko bazenute sartu edo iraungi ez daitezen, eta horren ondorioz berriro lekua egongo da. Zoritxarrez, bizitza honetan, arazo mordo bat daude, eta kartel bakoitzaren eta pankarta bakoitzaren atzean drama bat dago. Gaur, gabritzaileek erakusten digu, haien pankartaren atzean beste drama bat jasatzen dutela. Orduan, garbi dago. Eta gai desberdinetan, gazterian, feminismoan, hezkuntzan, ingurumenean, arlo guztietan. Nik uste dut arazo hauek publikoki salatzea merezi duela. Horrezegatik eskatzen dizuet leku honetan pankartak jarri ahal izatea. Badakit leku horretan pankartak jartzea lortzen bada, ziur nago dauden arazoak ez ditugula konponduko. Baina gutxienez, arazo horiek publikoak izatea lortuko dugu. Eta adierazpen eskubidea gauzatu ahal izateko espazioa handiago izango da. Mila esker eta eskerrik asko aukera hau emateagatik. Eskerrik asko, Peter. Beste galdezkararik, bai Maider? Ez, Peterrek esan dauen arira hor esbastika bat dau, hor batzoki onduen, eta gai hori be landu imiko da. Aspaldi dau eta. Eba? Bai, eskerrik asko, Peter, gogoratzagatik, ja, 6 urte ordenantza mordaza gainean daukagula. Bakarrik ikustea dago adierazpen libreko guneak zenbat motako zelo tipo dauden, que parece el museo del celo hori garbitasuna bada, ez dakit, ez? Bueno, eta ordenantza batekin ez duzuela herri bat isilduko, besterik ez. Besterik badago? Bai, Martin? Buenas, estamos hablando de que los trabajadores y lo demás, pero quiero decirle a la compañera, bueno, o amiga, o como quiera decirlo Eva, que de libertad que no sabrán nada. Y ayer tuvimos a una compañera y alcaldesa de un barrio, que secuestrada 1 hora o y pico. No sé por qué te diriges a mí. No lo digo yo. Ah, vale. Venga, y gracias. Cuéntamelo. Explícame, ahora no me dejes con eso, ¿no? Porque me has aludido a mí directamente y me has dicho que... Yo no tengo ni idea de lo que me estás contando. Si puedes explicármelo para por lo menos estar enterada. ¿Por qué me lo dices a mí? El domingo me sentí acosada dentro de la alcaldía. ¿Por qué? Eso es, secuestrada. ¿Por qué? Y tirándome papeles por los presos. Yo el domingo aquí no estuve en Arrasate, para empezar. Libertad sí, libre para todos, por supuesto. Aquí se me está acusando de algo que ni siquiera tengo conocimiento de qué es y me gustaría, por favor, que se aclarara. Bai. Bueno, Matilde eta Eba, igual, iruditzen baldin bazizue, bukatutzat emango deu plenua, eta nahi baldin badezue, oin zuen...
Ez dala, Ibon, daukat eskubidea eskatzeko hitza, ez? Bakarrik esan nahi dutena da, 7. puntuan, moioaren gai urten danian, inotela komentarixoren bat, ez dala izan inundik inora desegokia izan da, ez dan izan nahi indoten komentarixua, ez dutela nahi izan inorizuetako inorize orokorrian indot errespetu falta bat, baina norbaitxek errespetu falta bezala sentiru badau, barkamen askatu nahi dut, taldekide guztiei, besterik ez. A ber, kepa bai. Ni gauzatxo bat, Matilderi, zehozer gertatu baldin bada, eta nahi baldin badozu jakinaraztia, barkatu, entzunin zaitxugu. Bueno, estuve el domingo secuestrada. Guregatik? Bueno, mesedes, Matilde, mesedes. Bueno, zehozer... Vale, ya está, nahikoa, vale. Esto, o sea, benetan, se nos están haciendo aquí unas acusaciones bastante graves, María. Bueno, esan dizuet, daukazuen arazua konpondu Nik ez daukat inungo arazorik. Ez dakit, guk bai ez dakigula ezer. Baina ez guk ez daukagu ezer. Guk bai ez dakigula ezer. Amaiera ematen diogu osoko bilkurari.